Arratsaldeon danoi, mesedez hartuko dugu ja lekua, asteko saioa. Bueno, ongi etorri. Pilar Dizarri naiz, lankidetzan lan egiten dut lan, ekintza humanitarioko teknikari bezala. Eta arratsaldeon guztioi, espero dute janaria gustatuko izan duzuela, eta orain arratsaldeko saioa asteargoaz. Quería también dar la bienvenida a las... Baita ere ongi etorria streaming bidez konektatuta dauden guztiei, eta espero dezagun arratsalde oso ona izango dugula, gure jardunaldiekin jarraitzeko. Egia esan gaur goizekoa, bai gainean gai asko jarri dira, eta orain jarraituko dugu gaiari buruz hitz egiten. Ohar bat aldi bereko itzulpenari buruz. Bada bideo bat arabieraz dagoena, eta bada une bat euskera gaztelaniako kanala aldatu egingo dugu, eta erabili egingo dugu arabieraz dagoen bideoa entzuteko, horrela entzulingo dugu, eta gaztelaniara itzuliko dugu. Arabiarko bideoa euskaraz entzun, ez daukagu beste kabina bat falta dugu, bakarri bideo baterako, orduan barkatu, baino gazteleraz entzungo dugu bideo horren itzulpena, ¿vale? Un par de comentarios más sobre... Beste bi irauzkin. Quienes estáis aquí presencialmente, las carpetas, tenéis una hoja... Badaukazue hor valorazio horri bat, jakiteko, nola betu urrengo edizioetarako, eta streaming bidez zaudetenok, hor badaukazue inprimaki bat eta klik bat bidez, bete dezakezue. Zuen parte hartzea eskertzen. Eskertzen dizuetze gure praktikako betzen laguntzen dugu. Bueno, mugikorren kasuan ez dugu bat berare entzun goiz osoan, baina mesedez itzalita mantendu. Eta orain hasiko gara arratsaldeko saioarekin. Esperientzia mai bat dugu. Eta balioan jarri nahi ditugu guk azken urtetan egindako proposamen batzuk. Mai honekin 3 helburu bete nahi dira. Alde batetik, erankidetzaren funtsekin finantzatutako ekimenak abian jartzen ari diren euskal erakunde batzuetako kide diren zenbait erakunde ezagutaraztea. Bilboko Udalak ere parte hartzen du horretan. Hau lagin txiki bat da. Erakusteko ze elkarte bazkiderekin lan egin dugun azken urteetan. Bigarren helburua da, abian dituzten ekimen humanitarioetan jende ikuspegia txertatzeari dagokionez, dituzten jardunbide egokiak partekatzea eta balioestea. Hau da, hori da lantzen ari garen gaia. Eta gainera, aurkitzen dituzten erronkak eta ze zailtasun dituzten entzunak ditugu. Eta horrela, konponbideak modu kolektiboan aurkitzen saiatzeko, edo bentsat jakiteko nola jarraitu aurrera. Esperientzia mai bat hautatzea zaila da, ze euskal erakunde askorekin lan egiten dugu, elkarte askorekin lan egiten dugu, oso zaila zen denakona ekartzea. Eta horregatik, hautaketa bat egin dugu, irizpide batzuen arabera, alde batetik irizpide geografikoa erabili dugu. Nahi genuen Latinoamerikako jendea izan, Afrikakoa, Ekialde Hurbilekoa. Baita ere, nahi genuen mota anitzeko eraskotako elkarteak bildu. Nazioartekoak, nazionalizatuak batetik, eta baita ere nazio batuetako agentzietakoak. Eta baita ere, ibilbide, zertxo bat, luze xamarra zeukatenak lankidetzarekin. Eta 8 organizazio hautatu genituen. Hemen 4 kideak besterik ez ditugu. Eskatu genien bideo bat grabatzeko, 3, 4, 5 minutukoak. Erronka handia egia esan hain denbora gutxian esperientziak eta zailtasunak jasotzea genero ikuspegiari buruz ekintza humanitarioen. Eta beraz, ikusiko ditugu 8 erakunderen bideoak. 4 hemen daude, baina beste 4 ezin izan dira etorri. Batzuk konektatu ahal izan dira, beste batzuk ez. Baina hala ere, beren esperientzien berri izan nahi genuen. 8 erakunde hauek hautatu dira. GESET, Keniakoa, Foundation for Health and Social Development Afrikakoa, euniz dugu hemen. Gero aurkeztuko dugu berbezera, irantzuk egingo du aurkezpena. Gero Afrika Erdiko Errepublikako
UNICEFetik dugu bideo bat. Hemen ez dugu ordezkaria, baina bere pilulatxoa utzi digu grabatua. Baita ere, Apoyar elkartea ere entzungo dugu, Kolonbian du egoitza. Latinoamerikatik badugu Kostarrikako ere ordezkari bat. Eta Ekialde Hurbiletik batetik dugu Popular Relief Development Part Libanokoa, ordezkaria hementxe dugu, gero aurkeztuko digute. Gero ere, beste esperientzia bat izango dugu, UNRWArena, Libanotik. Libanon, bere esperientzia erentzungo dugu, bere testigantza. Palestinatik, Tamador dugu, Agricultural Development Association Park, eta Palestinatik ere dugu beste testigantza bat. Union of Palestinian Women Committee, grabatuta ere ekarri du, eta arabiera utzi dugu jatorrizkoa eta gero entzungo dugu itzulpena. Gainera Irantzu Mendia dugu Maian, Irantzu Mendia Soziologia Departamentuko eta gizarte laguntzaileen ordezkaria dugu, baita ere giza segurtasunari buruzko ordezkaria, eta bere lana da gatazka armatuen auzi feminista aztertzea, oroimen historikoa ere bai, eta bereziki El Salvador, Herzegovina, Guatemala, Kolombia eta Mendebaldeko Sahara ezagutzen ditu. Eta Egoa Institutua, nazioarteko lankidetza eta garapenari buruzko ikasketa institutu gogo, zuzendaria dugu ere bai. Eta gainera, ikerketa eta analizia ekarriko duena, baliabidea dokumentazioa, baliabide komunikatiboak, unibertsitate prestakuntza, kooperazioaren sarea indartzeko, eta hemen batez ere aldaketa soziala bultzatzeko. Beraz, Irantzuri hitza eman aurretik, hauxe izango da dinamika. Irantzuko orain egingo du aurkezpen txiki bat, 4 pertsona ditugu. Entzungo ditugu 8 esperientzietako 4 ordezkaria, gero beste 4 bideo entzungo ditugu, geldialdi bat egingo dugu galderarik balima daude erantzuteko, beste 4 bideoak ere ekiko dugu, eta gero tarte zabalagoat irikiko dugu galderak egiteko. Asmoa da, bideoan gai asko errepikatzen dira, noski, testuinguruak ere bai, beraz, elkarrizketa bat sustatu nahi dugu, gogo eta nola gainditu pixkanaka gaitezen hauek guztiak, beraz eskerrek asko, eta aurrera Irantzi, zuk duzu hitza. Zuri, Pilar, Edurneri, eta baliatu nahi dute aukera hau ere, nire eskerrona trasladatzeko, agentziari egin diaten gonbidapen honengatik. Susto pixka egin hartu nuen, pentsa, neselako egon inoiz moderazioan 8 pertsonen maila batean. Eta, sustoa apurtxuak kendut zidaten, esan zidatenean 4 izango zirela, baina edonala ere badira, ni gustora atsegin handiz, mai honetan, eta nire hoberena egiten saiatuko naz. Zuzenean pasatuko naz pertsona hauen aurkezpena egitera. En primer lugar, a mi izquierda, está... Lehenik eta behin eta ezkerretan Eunice Atxien nagoaue dugu. 20 urte baino gehiago daramatza Kenian eta Sudango hegoaldean tokiko eta nazioarteko laguntza agentzietan lanean. Bere espezializazioa alorrak honako hauek dira, proiektuen plangintza, jarraipena eta proiektuen ebaluazioa. Etxeen azterketa ekonomikoa, partaidetzeko ikerketa komunitarioa, enpresen garapena, emaileen koordinazioa, zenbat lan egiten duzun, Eunice ez du bukatu gainera, baliabideen komunitarioen kudeaketa, osasun hezkuntza komunitarioa eta landa arloan parte hartzeko metodologiak. Ordezkari bikaina egia esan, esperientzia praktikoa erakusten baitu, eta berak bideoan hitz egingo du, eta gero ondoren solasaldian gehiago hitz egingo dugu berak egiten duen lanaren inguruan. Bigarrenez, Adam dugu, ezagutu berri dut, Adam Álvarez Calderón, ekintza humanitarioko eta inklusioko programen zuzendaria da. Eta estrategikoki koordinatzen ditu
taldearen lana eta zuzeneko laguntzako proiektuen ezarpena, gaitasunak indartzeko, eta lagundutako pertsonen enplegagarritasuna eta diru sarreren sorrera bultzatzeko. Migratzaileentzako jesuiten zerbitzuan. Beste lagun bat agertuko da, Karina Fonseca, bideoan agertuko da, bera da zuzendaria, baina gurekin Adam Alvarez dago gaur. Gero zerbait esan nahi baduzu, Adam, zerbait osatu nahi baduzu zure aurkezpenean, aurrera. Hirugarrenez, Tamadora Kel dugu, parden lan egiten du, Palestinatik hitz egingo digu, Tamadora Kel, Agricultural Development Association parke erakundean egiten du berak, 2017 geroztik, ekintza humanitarioetako proiektuen koordinatzaile gisa. Erakunde horren ordezkaria da, International Land Coalition, bai, horrela da, sarean, nazioarteko sare horrek barne hartzen du MENA eskualdea eta Afrikako iparra, eta lurrekin eta emakumeen eskubideekin zerikusia duten gaiez arduratzen da. Era berean, erakundearen ordezkaria da, OTXA taldean, gai humanitarioa koordinatzeko NBR-en bulegoa, elikagaien segurtasunari eta babesari buruzkoa. Eta ezkerrean, Rita Handman dago. Oraindik ezin izan dut ezagutu, orain ezagutzen dut. Urte askotako Rita, gero nahi baduzu gehiago hitz egingo dugu. Rita Handman, part erakundeko zuzendari nagusia, The Popular Aid for Relief and Development, Libanon. Egoitza Beiruten duela uste dut. Libanon errefuxiatuta dagoen palestinarra da, eta part erakundearen sortzaileetako bat. Ekintzailea da eta giza eskubideen defendatzailea. Bereziki emakumeen eta errefuxiatu palestinarren eskubideen arloan. Eta rol oso aktiboa du tokiko GKEen alorrean, eta Saidako GKEen plataformako eta Palestinako GKEen plataformako kide da Libanon. Hemen egoteagatik, zuen esperientziak partekatzeagatik gurekin, zuzenean bideoak ikusiko ditugu orduan. My name is Ines Ngwawe. I'm the Country Director at Foundation for Health and Socio-Economic Development Africa, also known as SED Africa, initiated in 2007 with headquarters in Nairobi, Kenya. We work with urban refugees as well as host community with a special focus on sexual and gender-based violence survivors. Our interventions focus on promoting access to quality healthcare services, sexual reproductive health rights, maternal and child health and nutrition, and provision of Kalitateko osasun zerbitzuetarako sarbidea, sexu eta produkzio osasunaren eskubideak eta ama horren osasuna eta nutrizioa. Horiek dira gure lan. Prevention and mitigation of gender-based violence for transformative and lasting change. In all our projects at SED Eta Afrikaren eta gure bazkideen proiektu guztietan, eta beharren eboluzioak egin dugu proiektuaren hasieran. Eta koordinazio arloan. Eta lotuta dago prebentzioarekin, eta genero oinarrizko indarkeriaren arinkerian egiten duzu, egitura komunitarioarekin lan egiten dugu gobernu arloan, eta organizazioek lan egiten dute lekuan bertan, komunitatean, lider religiosekin eta komunitatearen defentsarako erakundekin, errefuxiatuen premien, osasunaren, gizarte babesaren eta lege gaien arloko erremisio eta loturekin. Genero indarkeriaren oinarri teknikoan eta hilerokoan parte hartzen dugu loturak, bideratzeak, informazioa eta esperientzien trukea ezartzeko. Horrela, aldaketa eraldatzaile eta iraunkorrari dagokionez, genero indarkeriatik bizitik atera direnek, informazioa, hezkuntza eta trebetasun praktikoa jasotzen dituzte. Hala nola joskuntza, belar onduaren fabrikazioa, xaboiaren fabrikazioa eta elikagaien erakustaldiak.
Gure eguneroko lanean genero ikuspegia txertatzeari dagokionez, hainbat erronkari egin behar diegu aurre. Esate baterako, hainbat kultura praktika eta genero arau daude eraginpeko pertsonen, hiri errefexatuen eta harrera komunitateetako sektoreen artean. Eta itxaropen berbera jartzen dituzte beren programetan maskulinitatean eta feminitatean. Beraz, komunitateko eta religioko liderrak eta arduradun politikoak presionatzeko konpromisoa hartzea eskatzen du horrek. Bestalde, proiektuek gizonekin eta emakumeekin elkarrezketak izatea eskatzen du praktika horiei eta sinesmenei buruzko mito guztiak desmitifikatzeko. Maila desberdinetako langileek ere ezagutze eta gaitasun mugatuak dituzte. Komunitatean, osasun zentroetan, eskoletan eta beren lanean genero aldaketaren ikuspegiak aplikatzeko interesdun nagusien artean. Halaber, gaitasun mugatua dugu osasunarekin eta biktimak bideratzeko bideekin zerikusia duten jarduerak koordinatzeko eta alderdi interesdunen artean esperientzia partekatua dugu. Hala nola, poliziaren artean, txostena egiten dugun lekuan, tokiko lideren artean, eskolen artean, osasun zentroen artean, aholkularitzaren arloan eta bizirik direnentzako, atera direnentzako zerbitzu juridikoen arloan. Gainera, inklusio falta bat dago genero lentea ezartzeko orduan. Implementatu egiten direnean zerbitzuak eta baita ere sexu indarkeriaren biktimak diren hoientzat. Je suis basée au bureau de Bangui. Le programme Protection de l'enfant appuie le gouvernement dans la protection des enfants en situation de Horreak babesteko bereziki gatazka armatuetan erabiltzen diren haurrak. Gobernuei dei egiten die larrialdi egoeran dauden horiek babesteko. Talde armatuak erabiltzen dituzten mutikoak gizarteratzeko eta kolonizatzeko programetan neskek duten sarbidea indartu nahi da. Normalean neskek komandanteak erabiltzen dituzte espioitza poltsak daramatzaten komisionatuen emazte gisa. Hala ere, talde armatuetako liderrek ez dituzte talde armatuetako kide gisa hartzen. Beraz ez dituzte gizarteratze programen zerrendetan sartzen. Hori dela eta, UNICEFek kontrako metodo hautatu du soluzio bat, hau da, haur horiek identifikatzeko mekanismoa. Eta horretarako komunitatean oinarritzen dira. Komunitateei dagokionez, neska hauek sentiberatu egiten dira, jakiteko komunitateak nolakoak diren, eta ze behar dituzten, eta kontzientziatu daitezen behar berezi horietaz. Eta nola aurkitu haiek gizarteratzeko modua. Mundu mailan 2012 baino lehen, neska horiek talde armatuetan identifikatutako aurren 12% ziren. Baina UNICEFek martxan jarritako etenaldi komunitarioren ondoren 100% murriztu egin zen. Hau da, azkenean 5,5% izatera iritsi ziren 17 horren artean. Proiektuak finantzatzeko epeak oro har 8 eta 12 hilabete bitartekoak izaten dira. Baina horrek ez du bultzatzen neska horien gizarteratzea. Hau da, prestakuntza aldiak luzeagoak direlako. Neskentzat eta mutilentzat esan beharra dago, hain zuzen ere nesken kasuan, hauek beren aukerak mugatuta dituztela ogibide bat hautatzeko orduan. Ze normalean hilapaindegitza eta joskintza hartzen dute. Eta ez dute adibidez soldadura edo zurgintza edo beste ogibide batzuk hautatzen. Eta zer egiten dute mutilek? Nesken gizarteratzea lortzeko kasuan, estigmatizatuta daudenak sexu indarkeria sufritu dutelako, talde armatuen liderren eskuetatik, murriztu egiten da
beraiek ez dutelako kontatzen ze bizi izan duten. Ez talde armatuan daudena eta atera direnean. Beraz, laguntza psikosoziala ez da nahikoa eta komunitateak baztertu egiten ditu. Hain zuzen ere, sufritu duten indarkeriaren ondorioz. Eta gainera, uzten dutenean komunitateak baztertu egiten ditu. Ni Gloria Patricia Vergara naiz. Apoiar engarapen taldeko zuzendaria. Gu Arauka departamentuan gaude, Kolonbian, Venezuelarekin mugakidea dena, guk proiektu sozialak bultzatzen ditugu hainbat komunitatekin, batez ere hemen egiten dugu Araukako departamentuan. Guk ariketa bat egiten dugu generoa txertatzeko lanean bizentzutan lehendabizi lantaldeak ditugu. Eta haiekin hasten dugu prozesu bat, ulertu alizateko zer den genero ikuspegia. Eta komunitatetik jakintza elkarrizketa ere bultzatzen dugu, jakiteko zeintzuk diren genero arrakalak eta komunitatean daudenak eta horrela hasten gara alderdi kontzeptuala eta edukiak lantzen desberdinkeria, genero desberdinkeria inguruko prestalanak edo prestakuntza emateko gure jardunbide egokiak ere bultzatzen ditugu ulertu alizateko eta pixka bat lurrartu alizateko eta berrezko informazioa izateko jakiteko zeintzuk diren desberdinkeria arrakalak. Guk jadanik badagu prozesu bat martxan emakume talde batzuekin, Oxfamekin batera, eta emakumeen erlojua izena duen metodologia aplikatu dugu. Zer da hori? Emakumeek ebaluatu egiten dute zeintzuk dira egunean zer egiten dituzten jarduerak, zeintzuk diren ordainduak eta zeintzuk ez. Horrela, jarduera amaieran emakumeek identifikatzen dute zenbat ordu eskaintzen dioten lanari, ea ordainpekoa den edo ez, eta gero bereizi egiten ditugu ordainduak direnak edo ez. Emakumeen gogobetetasuna da ordaindu gabeko lan hori ekarpen handia izan dela bere familientzat. Bestela ez litzateke posible izango eta horrek balorazio berri bat ematen die gauzen inguruan eta hobeak dira ez bakarrik bere bikotekideen baita ere bere familiaekin. Ze horrela ulertzen dute zergatik sentitzen diren horren nekatuta eguna amaitzean. Hemen proiektu ekipo guztiak badute ulertzeko eta ikusteko zein den genero enfokea prozesu batean zehar, baina ikusten dute bakarrik proiektu bateko jarduera gisa. Horrek esan nahi du genero ikuspegiak ekartzen du gogoeta bat egin behar direla ere maila pertsonalean. Eta guk bultzatu egiten ditugu gune horiek gure taldeek gogoeta egin dezaten, baina aldaketak pertsona bakoitzak egin behar du. Eta bestalde, praktika hori, hau da, proiektuko jardueran bakarrik gelditzen baldin badira, beharrezkoa da ere beste ikuspegi batzuk txertatzea. Eta hor eskatzen zaie soilik jarduerak egitea beti ere hainbat ezaugarri kontutan hartuta. Eta ez gogoeta autokritiko bat eginez. Ni Karina Fonseca naiz, Costa Ricako migratzaileentzako Jesusen zerbitzuko zuzendari nazionala. Lurralde nazional osoan egiten dugu lan, eta gure instalazioak hiriburuan daude San Josen. Costa Rica eskualde barneko helmuga nagusia da erdialdeko Amerikan. Batez ere Nikaraguatik etorritako pertsonak hartzen ditugu, baina baita Salvadorretik, Hondurasetik, Kolonbiatik, Venezuelatik, eta erdialdeko Ameriketatik estatu batuetara doazen pertsona asko ere. Praktika honak, taldearen gaitasunak indartzari ematen diogu garrantzia. Prestakuntzarako, sentsibilizaziorako eta autozaintzarako guneak baititugu. Generoak sortutako zaurgarritasunaren aitorpenean modu eraginkorragoan lan egin ahal izateko. Aldatutako emakumeek eta neskek aurre egiten dituzten egoerak emakume transen edo adineko emakume helduen egoerak
Laguntza mota horrek zantzatik aldu gure lantalderen etengabeko prestakuntza iraunkorra eskatzen du. Bigarrenik, berrikuntza eta sormena. Kalte beretasun eta arrisku egoera handienean dauden taldeen zein egon gaitezken bezala, eta beste eragile batzuekin koordinatuko ekintzak imaginatu, ara nola supermerkatuak, banku sistema edo beste erakunde batzuk behar horiek modu egokian erantzun ahal izateko. Adibidez, indarkeria zirkulu batean dagoen eta esku hartzeren bat behar duen emakume baten kasuan, Kostarrikara iristean arrisku handiagoan jar ez dadin. Eta azkenik, gure zerbitzuen osotasuna, hau da, larrialdiko berehalako erantzun batez gain, kasu askotan, horren egoera konplexuak direnez, ihes egiten ari diren pertsonak izateagatik, beste eremu batzuetatik erantzun ahal izatea bilatzen dugu. Migrazio erregularizazioaren gaian lagunduz, laguntza psikologikoak identifikatzeko aukeretatik halaber denean, edo baita herrialdean ekintzailetzak edo laukak imagina ditzaketen espazioetan ere. Nola jarri prozesuak lehenik proiektuen gainetik? Aitortuz, beraz, nazioarteko lankidetza eta hainbat proiektu dinamizatzea eskatzen duen instantzia bat garela. Baina kontuan izanik, beti ere, lehenik eta behin, zaurgarritasun handiko pertsonei, neskatoei, nerabei, emakume-helduei, LGTBIQ+ biztanleriari lagundu ahal izatea dela. Lan sistematikoa eta etengabea eskatzen duena aldi jakin batean. Haiek berrosa daitezen eta Kostarrikan ezartzen edo bizitzen hastea arek eta modu egokienean eman dadin. Hori funtsezkoa da. Hau da, gure proiektuen gainetik dauden mugak ezartzen dituzten prozesuak eta bigarrenik, nola hartu zuzeneko laguntzan aurkitzen ditugun elementu horiek guztiak, kalteberatasunak, arriskuak eta erakunde gabeziak, eta nola aurkeztu herrialdean eragin politikoa duten eskaeren bidez. Herrialdean ere, egitura aldaketa garrantzitsuak gerta daitezen azkenean. Beraz, hor aldaketa garrantzitsuak gerta daitezen. My name is Inis Ngwawe. Bueno, listo. Hemos podido ver 4. Lau aurkezpen ikusi ditugu, eta lehen Pilarrek esan duen bezala, bideoan ikusi ditugu 3 minutuko kapsulatxoak. Ezinezkoa da egiten den guztia hain denbora laburrean, transmititzea. Eta egitura argi bat dute, parte hartzek, eta horrela errazago hitz egingo dugu hemen. Jardunbide egokien inguruan galdetu da eta uste dut horretan asmatu dela. Oso positiboa da eta bada ere emaitza ukigarriak azpimarratzeko modu bat. Azken batean hori bilatzen delako, inpaktu eraldatzaile hori, bizitzak eraldatzen dituena. Zer zailtasun dauden eta hori ere agertzen da lapsusetan eta ere, ezta? Jardunbide egokiak ere, askotan gehiegi izaten delako guretzat ikustea zer erronka, zer zailtasun dugun aurretik, eta batez ere, jardunbide egokiez hitz egiteak pixka bat inspiratu egiten gaitu, argia ematen digu, eta beste herrialde batzuetan ikus dezakegu gure burua islatuta. Eta nik hasteko gai bat proposatuko dut, horren inguruan hitz egin dezagun eta espazioa zabalduko dut hemen eta online zaudetenoi erreakzioak adierazteko. Lehenengo txanda hau laburra izango da, 15 minutu edo eskaineko dizkiogu, eta gero beste 4 bideoak ikusiko ditugu, entzungo ditugu beste 4 pertsona, eta horren ondoren izango dugu tarte zabalago bat jarraitzeko. Beraz, ongi iruditzen bazaizue altxaskua, esan nahi duzuena, eta pixka bat pauta batzuk jarraitzearren,
ikusi ditugu orain arte barne lanaren erronkarekin lotutako bizipenak. Taldeen baitakoak, lantaldeen baitakoak, ezta? Batez ere, hasteko erreparatu diogulako komunitateekin, jendearekin egiten den lanari. Baina zer gertatzen da antolakuntza mailan? Oro har, gure buruari aplikatzen dizkiogu, aplikatu nahi ditugun ikuspegi horiek. Saiatzen gara, ez, nola ateratzen zaigu, pixka bat, horri jarri nahi diogu arreta, ez, barne mailako lan horri. Batzuetan, batez ere izaera mistoko erakundeetan, horrek zailtasun erantziak ekar ditzake. Hemen zaudeten artean askok, Rita, zure ere erakunde mistoa da? Gizonak eta emakumea daude erakundean? Mistoa da, ados, bai. Haría, si os parece, para que cualquiera... Beraz, nahi duenak, hitza har dezake, ideia honen arira. Nola egiten dugu lan? Non ditugu korapiloak? Askatu ditzakegun korapiloak. Lehen ere, airean geratu da, eta dami horri buruz galdetzen nion. Zakin hor galdetu duen, maskulinitateen lanaren inguruan. Erakundeetan, ea urratsak ematen diren, maskulinitate espositiboekiko, edo, honi buruz hitz egingo dugu? I think for our situation, for example, in Kenya, Gure egoera kontuan izan da, Kenian adibidez, generoen arteko oreka hori, erakundaren baitako zerbait da. Badaude gizonak, badaude, lantaldeetan gizonak, baina pertsona horiek, guk osasun bultzatzailea ditzen diegu. Eta badira giltzarriak egitura osoan, nolabait sostengatu egiten gaituztelako eta komunitatearekin harremanetan daudelako. Beraien lanak lagundu egiten gaitu, guri lagundu egiten digu gizonak edukitzen. Erakundeetan, adibidez, lortzen dugun informazio asko, auzi erlijiotsua dela eta, mezkietetara joaten da, eta adibidez, ostiraleko otoitzetan emakumeok baliatzen ditugu aukera horiek informazioa helarazteko. Azken baten egiten duguna da, genero bakoitzaren indarguneak baliatu egin behar dugun lan egiteko, eta egin behar ditugun proiektuak egiteko. Eta horixe zen esan nahi nuena, ez? Baliatu egiten ditugula desberdintasun horiek herritar guztien gana heltzeko. Bakoitza segmentu baten gana iristen baita horrela. Dinamikei dagokienez, estiloak aldatu beharra dago. Estiloak aldatu esango nuke horren beharrean gaudela. Bueno, buenas tardes. Tal vez agregar a propósito de la pregunta que se planteó. Eta agian ezakitatzo edo gaur egin zen galdera hori. Baina horrekin lotuta, eta bideoetan ere aipatu denez, garrantzitsua da taldeen gaitasunak indartzea. Eta hor, uste dut badaudela proiektu bereiziak gizoneenak eta emakumeenak, badago ideien, jardunbideen, ohituren deseraikuntza bat, maskulinitate hegemonikoari dagokionez, nola izan behar den, nola deseraiki gura, ez da? Eta baita ere oso errotuta dauden ideia patriarkalak, indarkeriarekin lotutakoak, eta prozesuriek motelak izaten dira, ezin dira gauetik egunera eraldatu, baina horrek beste aldaketa bat dakar, ez da? Eta beste, esan dezagun, lan erantzi bat, badakigu guk eraginkorrak izan behar garela, gure lanean aldaketak ahalik eta azkarren bultzatuz, baina beti ez dago aukera
nahiko genituzken prozesu guztiak aurrera eramateko. Gure kasuan, saiatu gara, adibidez, involukratzen gizonak, lantaldeko parte garenak, baina helburua ez da izan soilik berariazko alderdiak lantzea. Azken batean, nork bere espazio dituelako, ez da, eta soilik barneko lan hori, harremanak ditugu etxekoekin, gure lagunekin, lanekoekin, egunero hainbat harreman ditugu, eta askotan, nolabait guretzat garrantzitsua izan da ikustea zer adierazle egon zitezkeen. Zaila delako, zaila delako, dena estalita edukitza, baina adierazleak edukita, behintzat, detektatu ezakegu, adibidez, kontratazioak egiterakoan, ez kontratatzea bidean motelago aritu daitezkeenak, interesik ez dutenak azken batean, hori aurrera pausak emateko. Hori ere badagoelako, batzuek ez dute onartzen, genero arrakala badagoela, eta hori ere onartu egin behar da, eta horren arabera jokatu, ez da. Eta bestalde, eta horrekin batera, barne mailan ere prozesu gradual bat eraman behar da aurrera. Onartuz, eta nik hori sinesten dut, onartuz, ez garela iritsiko guztiz deseraikita dagoen puntu batera, ez da, prozesu hori ez da inoiz amaitzen. Añado quizá porque también Bai, eta erantziko dut beste zerbait agian ez orain erantzuteko, baina sinesgarritasunari eragiten diolako, ez da? Genero analiziak egiterakoa zenean, edo generoa aintzat hartuta planifikatzen hasten garenean, ez? Bada koherentzia kontu bat ere, ez da? Barne lan hori. Aurrera, Tomadorritza hartu nahi duzu? As an organization, BARC is it's not like working only for. Erakunde baten lana ez da bakarrik jendearentzat, pertsonentzat lan egitea. Gurea ere erakunde mistoa da eta genero berdintasuna da gure programetako bat. Beste sektoreekin ere lan egiten dugu, baina erakunde gisa saiatzen gara beste lan ingurune batzuk ere edukitzen, adibidez emakumeentzat. Not having unsafe. Eta animatzen ditugu emakumeak arriskutsuak ez diren lan inguruneetan ez egotera. Ez dugu nahi emakumeak horrelako ingurune arriskutsuetan egotea. Guk nahi dugu haiek aukera berdintasuna izatea. Lanpostu bat eskatzen dutenean, eta soldatak ere berdintasunean eman daitezen nahi dugu. Lehia justua izan dadin, berdintasunekoa, edozein lanposturako. Horretaz gain ere, bermatzen ari gara, genero berdintasuna programa guztietan egotea. Libanon oroar normalean gizonek sektore pribatuan lan egiten dute, soldata altuagoa izaten da bertan, eta ez nabil nazioarteko gobernuzkanpoko erakunde ez, tokiko ez ari naiz. Baina, horrez gain ere, badira gizonak gurekin lan egiten dutenak, gure erakundean, eta hori ere ongi dago. Beraiek ere badutelako nolabaiteko dedikazioa. Eta horregatik datoz lanera, gurera, ez da soldatarengatik. Generoa zeharkako gaia izateak badu garrantzi bat gure erakundean. Baditugu horretarako eta hori horrela dela bermatzeko barne legeak. Eta gure soldatak berdintasunez ematen dira, aukera berdintasuna ere dago, eta gero, landa eremuan baditugu gizonezko voluntario asko. Gure
erakundean, voluntarioi dagokienez baditugu gizon asko ere, gurekin lan egiten dutenak. Eta horregatik, generoaren zerkakotasunarekin lotutako edozer gauza, hor dago, bai erakunde mailan eta bai programa mailan. Zure iritzi zergatik daude voluntario gehiago, gizonezkoak, emakumezkoak baino? Zuen kasuan. Ez da arrazoi ona, arrazoia ez da positiboa. Gazte gehienek, gurekin lan egiten duten horiek ez dutela lanik aurkitzen, errefuxiatuak direlako. Eta gainera ez dutela aukera handirik. Ez dute aukera handirik, lanpostu bat aurkitzeko, edo prestakuntza jasotzen jarraitzeko eremu horietan ez dute ezer egiten. Eta horregatik askotan oso pozik egiten dute lan voluntario gisa soldata oso txiki baten truke. Ezakit hemen aretoko inork hitzartu nahi duen hainbat erakundetako pertsona zaudete, eta agian zerbait esan nahiko duzu, ezta? Barne prozesuei buruz, generoari dagokionez, egiten diren aldaketei buruz. Azken batean, kanpora begira egiten dugun lanean ere eragin positibo bat duelako, ezta? Edo hurrengo bideoak ikusi nahi du. Pues podemos pasar adelante con los vídeos. Ongi, jarraituko dugu orduan bideoekin, gero edukiko dugulako guztiei entzuteko tarte zabalago bat. My name is Rita Hamdan and I'm Rita Hamdan dut izena eta Popular Aid for Relief and Developmenteko zuzendari nagusia naiz. Gure bulego nagusia Libanoko hiriburuan dago, Beiruten, gure jomuga biztanlea 40.000 errefuxiatu palestindar eta siriar dira, Libanoko familia pobrez gain. Eta 27 kokaleku informaletan bizira, Tiro, Zaira eta Beiruten. 6 emakume talderekin lan egiten du gure erakundeak. Talde horiek dira baztertuenak, ahulenak, zaurgarrienak. Eta esku hartzeek beren beharri izan eta kezka espezifikoei aurre egiten saiatzen dira. Azken 37 urteetan, Libanoko kokaleku informaletan aritu gara lanean, bereziki alduntza eta tokiko emakumei laguntzen. Batez ere, azpimarratuz edo arreta jarriz botere desoreketan, horiek zuzendu ahal izateko emakumei autonomia handiagoa emanez. Prestakuntza programa garatu dugu, bertako emakumeak eta gazteak ahalduntzeko eta arazoen konponketan laguntzeko. Oinarrizko beharrak asetzeko jarduerak bultzatzen ditugu familientzat eta komunitateentzat. Emakume eta gazte gisa, errefuxiatu gisa, dituzten eskubideak defendatzeko. Argitu behar dugu errefuxiatu palestinarrek eta siriarrek ez dutela, ez eskubidarik, ez oinarrizko garapen ondasun edo diru iturririk. Ez da komunitatean ere, emakumeen kasuan diskriminazioa bikoitza da. Errefuxiatuak dira eta gainera emakumeak dira. Eta debekatuta dute adibidez Libanoko politikan parte hartzea. Horrez gain, emakume errefuxiatua Palestinako herri batzordean modu eraginkorrean eta demokratikoan parte hartzeti salbuetsita daude ere. Horiek izanik, kanpaleku horietan, asentamendu informal horietan, erabakiak hartzeko ardura duten organoak. Emakume taldeek, asentamendu informal horietan, hainbat arrazoirengatik bestelako ezaugarria dituzte. Batez ere gizonek hartzen dutelako normalean parte, modu izendatu batean, batzordeetan. Ez zauden horregatik oso zabalik edo oso irekita emakumeen batzorde horien aurrean. Eta horregatik, eta kanpalekuetan, lehia handia dago agintaritzaren aldetik. Herri batzordeak
komunitateko gobernantzarako organo teknikoak dira, baina emakumeek eragin handiago dute leku batzuetan besteetan baino. My name is Alisa Maya. Alisa Mayer izena dut, genero indarkeriako ofizial gisa lan egiten dut UNRWAren Libanoko tokiko bulegoko babes unitatean, Libanoko errefuxiatu palestinarrekin eta siriarrekin lan egiten dugu. Azken urtean, gure erakundea genero indarkeriaren prebentzioa eta erantzuna integratzeko lan egin du. Adibidez, gure osasun kliniketan, prestakuntza jaso dute langile guztiek identifikazio segurua egiteko eta sexu eta genero indarkeria kasuak deribatzeko. Garrantzitsua da, badakigulako horrek lotura handia duela ere osasun mentalarekin. Eta genero indarkeria gure osasun mentaleko programan sartu dugu. Paziente gehienei egiten zaizkien osasun mentaleko azterketetan genero ikuspegia ere barneratzeko. Badakigu, esan bezala, lotura bat dagoela, eta horregatik harremanetan jarri gara komunitateko gizon eta emakumeekin, haien erresilientzia hobetzeko eta indarkeriaren oinarrietara jotzeko. Gure hezkuntza eta prestakuntza programan eskola kontseilariak ere trebatu ditugu genero gaietan. Zaintzaileentzat ere kontzientziazio saioak egin izan ditugu. Adibidez, lantzeko haurren bortxazko ezkontzak eta sozializazioa, emakumeen batzordeak. Eta emakumeen batzorde horietan ere prestakuntza ematen diegu komunitateko emakume horiei genero berdintasunean duten ezagutza sakontzeko. Horrez gain, COVID-19arekin lotutako konfinamenduak, krisialdi ekonomikoak protesten gorakada bat ekarri du, errepideak itxita egon dira, erregaien eskazia bat egon da, mozketak egin dituzte, elektrizitate horniduran, instalazioak itxi dizkigute, indarkeriazko ekintzak egon dira, azken batean arazo larriak izan ditugu jarduerak aurrera eman ahal izateko eta gure zerbitzuak eman ahal izateko. Horregatik, gure lan egiteko modua aldatu behar izan dugu. Gure zerbitzu eta jarduera asko online eskaini behar izan ditugu. Lehenengo itxialditik hasita. Lehenengo itxialdi hartan gure lana batez ere online egiten genuen. WhatsAppa eta bestelako kanal batzuk erabiliz. Eta badakigu gainera garai hartan gora egin zuela genero indarkeriak. Gainera, telefono linea batzuk zabaldu genituen, genero indarkeriaren aurreko babes eskaintzeko, aurren kontrako indarkeriaren aurrean babesteko, eta horrela, pixkanaka ere partekatzen hasten dira beraien artean. Kaixo, Tamador Akel dut izena, Palestinako nekazaritzaren garapenerako elkartean ekintza humanitarioko proiektuen koordinatzaile gisa lan egiten dut. Gure bulego nagusia Ramalan dago, Zisjordanian, Palestinan, bulegoak ditugu Zisjordanian eta Gazalized people or groups Gure lan handiena, landa eremuetako pertsonekin egiten dugu, baztertutako taldeekin. Eta arreta berezia jartzen dugu eremu horietan. Nekazari, emakume eta gazteekin lan eginez batez ere. Guk lan egiten dugu, onuradunen irizpideak lantzen, lurra lantzeko jarduerekin lotuta. Ekintza humanitarioarekin, gure esku hartze nagusiekin lurra birgaitzen dugu. Palestinan lurren jabetzarekin lotutako arazo handiak ditugu. Atzerapen handiak egiten diren eskaera kopuruei dagokienez, eta asko dira parte hartu nahi duten emakumeak. Guk puntuazio sistema bat erabiltzen dugu eta puntuazio handiena emakumeei ematen diegu eskaera egin duten emakumeei lurra eskatzen duten eta lurrak erregistratu nahi dituzten emakumeentzat. Askok izan ere badituztelako, baina ez dutelako beharradina baliabide lur hori erregistratzeko, bere izenean erregistratzeko. Puntuazio handiagoa dugu ere
emakumeentzat baldin eta froga badezakete beraien esku dagoela bere senideen biziraupena eta diru sarrera edo ondasun sarrera. Badaukagu ere taldeko babeserako talde bat, komunitatearen babes taldea edo PCK izena duena, eta lan voluntarioa da, 15-20 kide bitartean elkartzen dira, eta lan egiten dute prestakuntzan sakontzeko, batzuetan lantaldeak eskaintzen dituzte, beharrezkoak dituztenean, pertsona eskatzaile horiek. Hainbat zerbitzu edo programa eskaintzen dira. Askotan dokumentazioa ere eskaintzen dugu giza eskubideekin, legeekin lotutakoa, desgaitasuna duten pertsonen eskubideekin lotutakoa, eta talde horiekin, komunitateko babes talde horiekin, saiatzen gara ere bermatzen eta zaintzen emakumeen parte hartzea. Hori oso baliagarria izan zen, COVID-ak eragindako itxialdietan, emakumeek lan handia egin baitzuten komunitatei laguntzeko. Garrantzitsua izan da ere emakumeek bertako batzordean egindako lana. Palestine land ownership is mostly owned by men and women. Palestinan lurraren jabeak batez ere gizonak dira, gutxi dira lur jabeak diren emakumeak. Azken estatistiken arabera, emakumeen 3–5% bitartean dira lur jabeak. Eta nekazaritza sektorea da, dena den, emakume gehien enplegatzen dituen sektorea. 35% edo 40% nekazaritzan aritzen baitira. Bien bitartean, lurraren jabetza, lurren titulartasuna, batez ere gizonena da. Emakumeen 1% delako lur jabe. Eta horrez gain, gure lanean, beste oztopo handi bat, emakumeen parte hartzea da. Hala nola prestakuntzan, tailerretan, truke bisitetan, eta horren arrazoiak asko dira, faktore soziala, erlijiosoa, ekonomikoak. Eta gainera, ez dugu lortu komunitate guztietan horren arloan lan egitea, kontserbatzailenetan zailtasun handiagoak egon baitu. أنا اسمي تغريد جمعة، ناشطة نسوية ومدافعة عن حقوق الإنسان، رئيس مجلس إدارة جمعية عايشة لحماية المرأة والطفل، وعضوة متطوعة في العديد من الجمعيات. أعمل كمدير تنفيذي لاتحاد لجان المرأة الفلسطينية. شاركت في العديد من المؤتمرات الدولية والمحلية، وقدمت خلالها العديد من أوراق العمل والندوات حول أوضاع المرأة الفلسطينية ومعاناتها والحقوق المسلوبة للنساء الفلسطينيات. استطعت تجنيد العديد من الأصدقاء من خارج فلسطين لإيصال صوتنا ومعاناتنا تحت الاحتلال ودعم ومساندة المرأة الفلسطينية. تشكل تدخلات العمل الإنساني في الأوقات العادية وأوقات الطوارئ من منظور النوع الاجتماعي أحد الركائز الأساسية للاتحاد، حيث يسعى الاتحاد من خلال التخطيط وتحديد الاحتياجات والتنفيذ إلى مراعاة إدماج النوع الاجتماعي وفق الأسس الأممية، لا سيما المعايير الإنسانية الأساسية والمعايير الدنيا للإدماج، من أجل ضمان تعميم قيم المساواة وعدم التمييز بين الجنسين من ناحية، ومن ناحية أخرى تبني نهج تشاركي مبني على تقوية النساء السياسية والمدنية ليصبحن أكثر قدرة على ممارسة حقوقهم والمطالبة في تعزيز مكانتهم الاجتماعية والسياسية. هذا كله من خلال رؤية استراتيجية للاتحاد تقوم على أن التغيير يبدأ مع ومن النساء في مجتمعات ما زالت النظرة والمفاهيم الذكورية تشكل المساحة الأكبر فيها. يواجه اتحاد لجان المرأة الفلسطينية العديد من التحديات خلال عمله مع النساء، مما يشكل عبء كبير عليه، وأهم هذه التحديات هي التحديات السياسية، حيث أن الاحتلال والعدوان المتكرر على قطاع غزة وما صاحب ذلك من قتل النساء وهدم لمنازلهم واعتقالهم مما جعل النساء في حالة دائمة من عدم الاستقرار وفقدان الأمان، وانعكاس ذلك على الحالة النفسية والصحية، حيث أظهرت التقارير أن 90% من النساء والأطفال بحاجة إلى دعم ورعاية نفسية وصحية. ثانياً، الحصار المفروض على قطاع غزة مما يعيق من حركة النساء وقدرتهم على الخروج من غزة، وخاصة النساء اللواتي بحاجة إلى علاج في الخارج.
وهذه الأوضاع تؤثر على التقدم في أوضاع المرأة على جميع المستويات. الأوضاع الاقتصادية: ارتفاع نسبة البطالة خاصة في صفوف النساء، حيث بلغت البطالة بين النساء في السنوات الأخيرة 40% من مجموع نسب البطالة، وهي النسبة الأعلى في صفوف النساء عنه في الذكور. القوانين التمييزية ضد النساء والتي تصادر حقوقهن الاجتماعية والصحية ولا تحقق المساواة بين الجنسين. إضافة لذلك أن مجتمعنا هو مجتمع ذكوري يقوم على التمييز بين الجنسين. كل ما سبق يجعل النساء في حالة من عدم الاستقرار وعدم الأمان والحاجة الدائمة إلى الدعم والإسناد. Bueno, hemos escuchado las 4 experiencias que faltan. Entzun ditugu, falta ziren 4 azalpena, batzuk bideoan ikusi ahal izan ditugu, eta gustatuko litzaidake beste gai bati heltzea berriro, badelako izendatzaile komuna gaur arratsaldean. Gaur goizean ere aipatu dugu, atera da, eta bada espazio propioen eskaerarena. Emakumeen espazio propioen eskaerarena. Ritaren kasuan, aipatzen duzu, emakumeen batzordeen eraketa, ezta? Dauden beste herri batzorde hori ez gain. Palestinan hori baitute zilagitasuna, autoritatea, maila politikoan. Batzorde horietan gizone parte hartzen dutenez, eta gainera alderdi politikoen onespena dute, ezta? Baina aipatu dituzu ere emakumeen batzorde horiek eta nola esparru batzuetan influentzia handiagoa duten. Ez dakit honetan gehiago sakondu dezakezun, zer zilegitasun dago? Zer zilegitasun dute emakumeek iristen direnean espazio batera, non kolektiboki az daitezke. Lógicamente hemos aprendido del movimiento feminista, ¿no? Los grupos de autoconocimiento. Mugimendu feministatik ikasi dugu, horiek bere espazio propioak, logela propioak ere badira. Eta horrek laguntzen du, nola da zuen esperientzia batzordeekin, zergatik dira eragingarriagoak edo eragin handiagoak dutenak? Nik labur-labur aukera eskertu nahi nuke, ikaskuntza tailer honetara gonbidatzeagatik, horrela deitzen diot, emakumeen batzorde dagokienez nola sortu ziren, nolatan sortu ziren emakumeen batzordeak, ideia sortu zen, hainbat jarduerekin, badibidez kontzientziatu nahi geniturako emakume taldeak. Analfabetismoaren kontra borrokatzeko esate baterako, haurrentzako jarduerak egiteko, animatzaileak genituen. Eta horren ondorioz, hainbat emakume elkartu ziren, eta erabaki zuten gauzak gehiago egin nahi zituztela beren komunitatentzat. Eta horretarako gaitasunak behar zituzten. Eta horregatik, iritsi ginen ahalduntze prestakuntzara. Gaitasun komunikatiboak landu genituen, nola aurkeztu beren kasuak, zer behar duten, eta prestakuntza ere hartzen zituen emakumeen batzordetan. Batzorde popularrak normalean gizonek osatzen dituzte, inposatu egiten dituzte. Alderdi politikoek ez dituzte hautatu ere egiten, ideia ez zitzaien gehiago gustatzen. Hau da, emakumeen batzorde aktiboak izatea, erabakiak hartzeko gaitasuna izatea, arazoa konpontzeko. Beraz, horregatik, emakumeen batzordeen kasuan, saiatu ziren gizonen batzorde popularrekin komunikatzen, esateko ez gara lehiatzen ari boterea eskuratzeko. Lehiatzen ari gara, gure bizi baldintzako betzeko. Baina izan ere, azken batean,
lehia bada botere orekaren lortzeko. Eta emakumeek ez dute mugimendu popularren kide izan, ze haien erreputazioak batitu bere arazoak. Eta horregatik, independenteki lan egiten dute, parkekin batera. Hau da, ez dugu haiekin batera lan egiten. Ez dira pardeko enplegatuak emakumeen batzordeak dira, lan bikaina egiten dute, erabakiak hartzeko arloetan, eta guk horrela babesten ditugu beste ONG batzuek bezala, JKE batzuk bezala. Oso indartsuak dira, aipatu nahi nuke, desastren kasuan ere, Libanon, 2 urtetik behin hondamendi bat izaten dugu. Izaten dira erasoaldiak, engerrak, edo barne borrokak eta bar. Kasu horietan, pertsona asko ditugu, leku aldatuak direnak baizik eta refuxiatuak ere. Libanesak ere leku aldatzen dituzte batetik bestera, beraz, emakumeen batzordeak eginkizun garrantzitsua dute, bai bake garaian eta bai gerra garaian. Hainbat tokitan elkartzen dira, badibidez eskola publiko batean elkartzen dira, non leku aldatuta daudenak elkartzen dira, eta gauzak antolatzen dituzte, batez ere emakumeentzat. Emakume batzordeak sortzen dituzte, desplazamendu zentroetan eta ikusten hasten dira ze behar dituzte. Zeintzuk diren haien beharrak, bai erbesteratuak izan edo Libanokoak izan. Ze behar dute emakume haurdunak edoskitzea dagoen edo ez, arazo guztiak konpontzen dituzte. Segurtatzen dute emakumeak banatuta dituztela komunak, garbitasuna dutela, alduten guztia egiten dute leku aldatuta dauden pertsona guztientzat. Zergatik, emakume batzorde horiek esperientzia dutelako leku aldatuak izan aurretik. Oso aktiboak dira, baina hondamendietan ere eta bake gaian ere. Hori nahi nuen azpimarratu. Espero dut horrek zure erantzunari erantzungo diola. Zerbait esan nahi duzu? Bai, jardunbide egokiak partekatu nahi nituen emakumeen parte hartzerako espazio publikoetan. Eta gainera, parkek egiten duenaz gainera badugu kontsortzio bat. 3 organizazio ditu, hau da, badugu ere beste organizazio bat laguntza psikosoziala eskaintzen duena, partzuergo gisa, SBB Internationalekin lan egiten dugu, Espainiako organizazioekin ere kolaboratzen dugu, gure lana batik bat oinarritzen da. Segurtasun alimentarioan, lurrak pres jartzean. Proiektuaren aurretik ebaluazio bat egiten dugu. Eta emakume taldeak, talde mistok egiten ditugu, gizonak eta emakumeak, hitz egiteko ze premiak dituzten. Implementazioa aurretik 7-6 pertsonen taldeak erosatzen ditugu, gizon emakumeek osatua, eta onuradun taldea egiten da, beharrak zeintzuk diren hautematen dira, eta beste zerbait ere badugu. CBC, babes taldea dugu, eta plangintza bat egiten da komunitatearentzat, hondamendiak gertatuz gero, arriskoak gutxitzeko, eta normalean talde horiek orekatuak dira, emakume eta gizonen artean, eta prestakuntza askok egiten ditugu, bideoan esan da, eta normalean, lehentasunen gainean boto ematen dute, eta sufritzen dituzten arriskuak eta dituzten aukerak, emakumeek badute aukera berbera arrisku horien inguruan botoa emateko. Beraz, aurkeztu duzun esperientzia horretan, tamador, horrela ondo dago, bai, tamador da. Diskriminazio positiborako politika duzue. Eta lan egingo duzuen populazio hori hautatzeko orduan. Eta
bultzatu egiten duzu batez ere emakumeen lana. Aukera errealak dituztenak lurra kontrolatzeko. Eta gainera, familia burua diren emakumeak, bere familiaren hornitzaileak direnak. Hori aipatu nahi nuke, zure esperientzian garrantzitsua da. Luego, las medidas de acción positiva pues, son parte de las políticas. Hoi dana eskatutako politiken barne da. Beraz, hori ematen duzue zuen organizazioan aurrera? Bai, 2017-2018 hasi ginenean, jardura honekin hasi ginen lehen proiektuan, agentzia katalan batek ordaindu zuen, edo finantzatu zuen. Eta onuradunak bilitzen hasi ginenean, 100 eskari baino gehiago jaso genituen, onura hauek jasotzeko proiektu honetan, eta ikusi genuen, 5-6 eskari genituela emakumeek bidalitakoak. Eta orduan, departamentuan gure taldea elkartu egin zen eta hasi ziren hautaketa irizpideak errebisatzen. Eta ikusi genuen, denak asko dagoela lurren titulartasunean, eta historiak frogatu digu titulartasuna normalean gizonena dela eta ez emakumeena. Baina hori da, emakumeak ez direla lurren jabe. Eta hori gertatu zen proiektua hasi aurretik. Eta badago auzi bat lurraren erregistroa eta jatorrizko lurrei buruz hitz egiten duena. Ez dakit ezagutzen duzuen erlegio islamikoak zer dioen. Emakumeek dute, gizonek dutenaren erdia, hau da, emakume batek izango du, gizonak duenaren erdia. Beraz, hori, ez da aukera berdintasuna ematea emakumei, baina gutxienez, badute aukera batzuk zerbait izateko, beraiek duten zerbait izateko. Beraz, proiektu honekin hasi ginenean 2018an, estadistikek erakusten dute aldeak daudela, 100% altuagoa dagoela emakumeen aurtean lurren jabe direnak, lur jabeak direnak, baina oraindik ez dugu gobernuaren estatistika bat, zenbakiak zentzu diren jakiteko, baina gure esperientziaren arabera, lehen proiektuarekin konparatu nahi duzuenan, 2017an, 2 emakume genituen gure proiektuan parte hartzen zutenak, orain ia 16 emakume daude parte hartzen ari direnak proiektu honetan. Beraz, bai, hor funtzionatzen du diskriminazio positiboaren ekintza hori, bai, kausa efektua hau da, neurri hartzea eta gero ondorioa. Hau da, bai, funtzionatzen du. Bai, gustatuko litzaidake. Azpimarratzea 3 adibide oso zehatz, ahalik eta laburrenen. Karinek ere planteatu duena bideoan bat nator, eta gaina zerikusia du galdera horrekin, atzo eta gaur aipatu dena, hau da, pertsonen esku hartze zuzena erabakietan, ez bakarrik onuradun gisa proiektuetan. Eta hori azpimarratzen dut, ze Eusko Jaurlaritzaren proiektuaren babesean ere egin den. Eta hemendikan aprobetxatzen dut aukera eskerrak emateko. Lehen adibide honek zerikusia du, Karinak esan duena bideon, supermerkatuetan gertatzen den hori itzen oso argi, ez da oso argi gelditu. Hau da, kideak hasten direnean hitz egiten batez ere emakumeekin, eta ulertu beharra dago, Kostarrikako pertsonengana iristea zailagoa dela Kostarrikan ze immigrazio historikoa dagoela. Nikaraguako pertsona asko migratu zuten Kostarrikara, baina beste herrialde batzutakoak ere. Eta bereziki Nikaraguako pertsona batzuekin eta El Salvadorrekin nirekideak
esaten zuten, dirua emanezkeo, dirutan, laguntzeko elikagaiak erosten esate baterako, horrek etzen praktika egoki bat, ze hauetako pertsona batzu, Kostarrikara iristen dira, eta ezagunek hartu egiten dituzte, hurbileko pertsonek harrera egiten die, ezaguna direlako, baina beraiek ez dituzte zuzenean ezagutzen, eta larrialdian Kostarrikan hartzen dituzte, baina gero beste baldintza batzuengatik. Adibidez, dirua ematea jateko erosteko. Berak esaten zuen, guk dirua emate badiegu, orduan dirua horren erabilera ez da guk pentsatutakoa izango, baizik izango da hartzen gaituzten pertsonena. Eta galdetzen ziotenak zein da azken batean erabakiak hartzen duena, hau da, zeinek erabiltzen dute dirua beste emakume batzuk. Hau da, batean gizon batek botera handiagoa duena, diru sarreren gain, etxen dauden diru sarreren esan dezake. Diru kopuru horretatik parte bat izango da elikagaientzat, baina beste parte bat izango da beste gauza batzuk ordaintzeko, eta ez dute zertan izan pertsonen onurarako, erabil daitezke baita ere gauza pertsoneletarako. Hori gertatu diteke horrela, eta gainera proposatzen ziguten izan zezaketela laguntza espezietan, ze ere badira hainbat produktu jendeak kulturaleki kontsumitzen dituena, naiz eta Erdi Amerikan, herrialde txiki batzuk daude ezaugarri komunak dituztenak eta desberdintasunak ere garrantzitsuak iruditzen zaizkigunak adieraztea, eta orduan aurkitzen dugu aukera bat badagoela. Orain arte, funtzionatu duena, hau da, kasu batzuetan, janari laguntza eskaintzea, baina horretarako supermerkatu batzuekin akordio bat izateko aldez aurretik kargatutako txartela bat, adibidez, eta haiek horrela zuzenean joan daitezke ara, erosi behar dutena, eta gainera nahi duten produktuak hautatu ditzakete. Eta Erdi Amerikan oraindik oso ohikoa da espezietan janaritarako ematea. Eta horrela, ez du zertan une horretan behar bat izan. El tema de los supermercados y que además me parece da cuenta también de cómo... Eta gainera, horrela, praktika egoki bat sar daiteke, pertsonei entzunez, eta beren beharra kontutan hartuz bigarren adibide bat badago, eta adibidez psikologiako kideek eta lan sozialekoek talde batzuk sortu dituzte, gogo eta egiteko, generoan oinarritutako indarkeria hausnartzeko. Hau da, jakiteko eskubideak dituztela eta akonpainimendu psikosozial bat izan dezaketela, egoera hoiei aurre egiteko. Ez bakarrik beren jatorrizko herrialdetan, transitoan, oraindik ere jarrai dezakena, Kostarrikan duten egoitzan, eta hemen funtsezkoa izan da, kideek metodologia parte hartzaile bat izan dute, eta proposatu dute ze eduki nahi duten gune horretan. Hau da, eta hori izango litzateke zailena, hau da, bere integraltasunean. Hay algunos temas que, por ejemplo, pueden ser importantes para la organización, pero que ellas tal vez decidan que no son los más relevantes en su... Eta direnak adierazgarrienak, eta horrela, gai jakin batzuen inguruan kasu honetan, nahi zuten ere, ahalik eta sesio gehiago egin, eskubideen sarbidea lantzeko, sexu osasuna ere lantzeko, kit batzuk erosteko gizarte segurantzaren inguruan, erosi nahi dena. Eta uste dut horre aukera bat dagoela prozesuak beharretara egokitzeko. Eta azken espazioa izan dadin gehiago pertsonen antzekoa. Eta gainera eraiki dezaten aldi berean
garatzen ari den hori. Eta hirugarren adibide bat ere jarriko dut. Costa Rican talde batzuk daude, gizarte zibilaren ordezkariak direnak, estatuaren erakunderen artean badibidez ararteko antzeko bat, erakunde batzuk nolabaiteko mandatua dutenak, herrialdean dagoen dinamika migratzailean, baina ez daude horren beste espazio organizados, representados. Egituratuta daudenak, edo migratzaileek zuzentzen dituztenak. Eta hor kezka txiki bat ere badago aspalditik. Hau da, pertsonen aldetik. Zergatik ezin da espazio horretan eta adibidez organizatuetan lan egiten ez duen jendea, baina Nazio Batuen parte izan daitekeena eta jendearekin harreman zuzen gutxi duena eguneroko lanean. Eta horrela Costa Rican errazagoa izan daiteke tokiko mailan zabaltzea. Eta gainera herritarren kontseilu bat sortu nahi dugu. Adierazpen behartuaren inguruan badakigu ez dela jadanik aukerak izango dituen erakunde bat izango. Hau da, ez dela erakunde bat izango, baina pixka bat pertsonen ahotsak ezagutzera emateko elkarrizketa guneak sortzeko eta ikusteko ere nola izan daiteken espazio hori. Hau da, alderdi edo ardatz garrantzitsu batzuk izateko eta gainera horrela sarbidea izan dezagun erakundetara eta ondorioz parte ardezaten gaituta prestatuta dauden gunetan eta gainera gaur egun ez dauden espazio berriak sortzeko eta garatu beharrekoak pertsona asko iritsi baitira azken urteetan eta hau Costa Ricako migrazioaren ezaugarria da, ez da aldi baterako, gehienetan iraunkorra izaten da, hainbat urtetarako. Gaur egun ere pertsona asko ezin dute Nikaraguara itzuli, erregimen diktatoriala dago, ezinezkoa da pertsona askorentzat itzultzea. Naiz eta nahi izan ezin dute itzuli beren bizia arriskuan dagoelako. Eta gainera herritarren kontseilua, oraindik ez da izen definitiboa, baina herritarraren elementu hori iruditzen zaigu eraman gaitzakela pentsatzea pertsonak, zer den migrantea eta zer den herritarra. Digamos, la visión limitada de los Estatuen ikuspegi mugatuak bakarrik ez izateko, Erta Amerika bezalako leku batean non gauza asko daude, lotzen gaituztenak. Pues retomo un poco por lo último que has dicho. Esan duzun azken alderdi horren aritik, Adam, horrek narama lehen bazkarian izan dugun elkarrezketa horretara euniz. Farma Mundi ere ez naiz zure izenazko gogoratzen, Begoña, Usune. ¿No? Yo me preguntaba. Nik jakin nahi nuke, ea politika migratzaileak, determinatzaileak diren herrialdeetan. Hau da, legeak izateak ze garrantzia duen eta errepresiboak ez direnean ere. Hau da, ze inpaktu duen horrek egiten den lanean. Eta Eunizeri ere galdera berbera egin diot, ze hain politika mugatzaileak Europan ditugun bezala, azkenean gizarte horiek ez dute elkartasun handirik erakusten harreran. Beraz, Eunizeri galdetu diot, Keniaren kasuan, eta egiten direnen lanaren inguruan, Nairobin, Jeseden, nola ikusten ditu gizartea Kongoko Errepublika Demokratikotik etortzen diren pertsonak, barkatu Somaliatik, uste dut esan didala, nola hartzen da jendea kanpotik datorrenean, hau da, maila sozialago batean? Yeah,
Thank you very much. And apart from that, I would like to add, because in Kenya at the moment, Gainera erantzi nahi nuke, zekenien momentu honetan, uste dut sektore globalean ere, CRFF dugu. Hau da, errefuxiatuentzat konponbide iraunkorrak aurkitzeko, eta bat izaten da asentamentuak sortzea jadanik bizi diren herrialdeen barruan. Presioa eginez. Errefuxiatekin lan egiten duten pertsonengan. Badira prozesu batzuk martxan daudenak, eta aldatu diren alderdi horiek guztiei erreparatuta, ikusi beharra dago jendeak benetan zer behar duen. Eta beste hizlariei entzunda konturatzen gara sortu beharra dugula, hainbat diru sarrera sortu behar ditugula errefuxiatuek edo jadanik ahulak diren pertsona horiek esate baterako guk badugu programa bat zeinean prestakuntza ematen diegun emakumeei, haietako batzuei, batzuk bat dituzte jadanik gaitasun batzuk, beren herrialdetan ikasi dituzten, baina gaitasun horiek zorroztu egiten dizkiogu. Beraiek horrela diru bat ateratzeko. Eta hori da oinarrizko gaitasunak izatea bezala basate baterako gauzak egin jenarekin, xaboiarekin. we also taught. Eta baita ere, higiene pertsonalarekin zer ikusia duten gauzak. Gainera irakasten diogu, higienearekin zer ikusiak duten gauzak egiten. Eta gai hau oso garrantzitsua da. Bai, errefuxiatuak izan, bai, keniatarrak izan. Adibidez, konpresa galtzen badituzu. Beraz, narratibak etengabea izan daiteke. Gero ikusten dugu. Beraz, funtsezkoa da. Higiene pertsonala bultzatzeko orduan. Eta emakumei duintasuna emateko ze kasu honetan. Joan naiteke eskolara, merkatura, eta egiten dugu modu jakin batean. Zeinan hori dana egin dezan. Ondasunen banaketaren kasuan badugu neska baten istorioa, eta ark hitz egiten zidan bere duintasuna, esaten zuen egunero etzela etxera itzultzen. Ezin zuelako. Baina esaten zuen emango didazu, beste konpresa bat duintasuna izan dezadan. Eta horrek nire bizitza aldatuko du gauza hauek. Hau da, aurrez aurre topo egiten duzu horrela neskekin, egoera horietan daudenak. Eta bete ere emakumeekin, eta haiek diru sarrerak lor dezake. Gaitasun jakin batzuk ikasi dezakete duintasun hori mantendu ahal izateko. Adibidez, lurra ereiten ikas dezakete, eta horrela gai izango dira beren komunitatean aurrera egiteko. Hau da, ditugu laguntza batzuk emakume hauentzat, hasierako kit horiekin, eta gainera laguntzen diogu erabakiak hartzen. Beraz, nola gastatuko duzu dirua esaten diogu? Eta zaila da, hau da, 300 euro ematen badiezu, esaten dute zer egingo dugu. Eskolako tasak ordaindu, ze batzuetan, uniforme bat oztopo bada. Aurrak ez balin badu, ezin du eskolara joan. Beraz, emakumeek batzutan esaten dute, diru pixka bat aurreztuko dut, eta hori oso ondo dago. Ze horrela garatzen ari zara zure mekanismoak. Zure mekanismoak
egoerari aurre egiteko. Zuk diru hori baldin baduzu, eta pentsatzen baldin baduzu, bueno, hau da handik dudan koltsoi bat, ze hau ikusi izan dugu babes psikosozial taldeetan, beste izlari batzuen artean ikusi dugun bezala, beraz, emakume hauek, terapia talde hauetara datoz, eta 2 asteetik behin biltzen dira, edo hilabetero biltzen dira, beste gauza batzuei buruz hitz egiteko, beraz, badute babes talde hau, eta diru faltaz hitz egiten duena, eta gero badute talde hau, zeinetan gaitasunak erakusten dizkiete eta erabilezakete diru pixka bat irabazteko eta horrela gastu batzuk ordaindu ahal izateko. Transformation in the whole. Dena elkartzen badugu ikusten dugu ze eraldaketa gertatzen den. Emakumeak horrela ikusten ari dira aurrera egin dezaketela eta dirua irabaz dezaketela. Eta horrela talde hauek funtsezkoak dira. Baditugu ere talde batzuk emakume errefuxiatuen lidergoa dutena, eta talde hauek oso erraz aurkitzen dira, zezu komunitate baten sartzen zarenean, eta organikoki sortuta dagoen talde bat dinamikak egiterakoan, erraza izango da haiekin lanean hastea. Beraz, prestatuta daude, helburu bat dute, eta egitura horiek aurkitu egiten dituzu, eta erabili egiten dituzu proiektu bat sortzeko. Hau da, bada politika egoki bat, ikusi duguna eta oso ondo implementatu dena. Hau da, emakumeak lanean ari direnean eta diru zerbait aurrezten dutenean, errefuxiatuak direnez gero, bankuek identifikatu egiten dituzte pasaporte batekin edo nortasunagiri batekin. Beraz, ze gertatzen da? Erabili egin behar dutela nolabaiteko errefuxiatu ziurtagiri bat banku kontu batzuk irekitzeko. Beraz, kontuak ireki ahal izateko banku jakin batzuetan, mandatu bat dutenean, horrek esan nahi du dirua jarri dezaketela beren izenean. Ze adibidez Kenian eta beste leku batzuetan gertatzen dena da, zuk dirua izan dezakezula, baina ez duzula nortasunagiri nazionala herri horretakoa, eta orduan ezin dute bere lurra beren izenean jarri. Baina batzuetan gizon baten esku egoten da. Baina batzuetan ez badira ondo moldatzen, gizonak dena eraman dezake. Beraz, horrela ere boterea ematen diegu. Presio taldeak erabili behar ditugu. Programazioa landu behar dugu. Eta gure kasuan koordinazio taldeak oso onak dira. Eta benetan lortzen dugu lan egitea oso korapilatxoak diren egoeretan. Presioa eginez. Eta lortuz, emakumeek kontuak eta abar edukitzea. Hainbat erakunde ditugu. Eta guk horregatik lan egiten dugu. Asko azpimarratuz lotura horiek, koordinazio behar hori, pertsonei laguntzeko beraien beharrekin. Beraz, hori Keniako errefuxiatuek ere antzematen dute. Migrazio politiken inguruko galderak egon direnez garrantzitsua zen ere Eunisek azaltzea zer ikusten zuen. Autonomia ekonomikoa, azken batean diru sarrerak sortzea azari gara. Eta badago ere beste kontzeptu potente eta garrantzitsua eta alduntze prozesuekin lotuta dagoena. Autonomia multidimentsionala da. Hainbat autonomia modu daude eta lurra lantzea ere horrekin lotuta dago.
Eta hori lotzen dut ere, beste gauza batekin. Eta da, guztien artean ikusten dut, akonpainamentua oso garrantzitsua dela, laguntza hori. Karinak uste dut aipatu duela, ez dakit bere izan den, baina zer garrantzitsua den laguntzea. Eta bere buruari galdetzen zion autonomiaren bidearen inguruan. Zer bide ditu autonomiak? Ekintza humanitariotik, iaia, ezakit definizioz edo, baina batzuetan autonomia sortzen ez dutenak eratu ditzakegu, ezta? Eta askotan harrapatuta geratzen gara, mendekotasun horietan, askotan lan egiten dugun pertsona horiek, mendekotasunean eror daitezke eta horretarako autonomia bideekin kate horiek hautsi ditzakegu. Nire ustez ahalduntzea bilatu behar da. Eta hori ez da lortzen 2-3 egunetan. Eta aldaketaren bide hori batzuek gogoratuko duzuen Mugarikek egin zuen bideo bat, ezta? Nikaraguako prozesuarekin lotuta zegoena. Eta nik hori nire eskoletan erabiltzen dut. Alduntzearen ideia helarazteko, ezta? Epe luzeko emaitzak ikusten dira, hainbat urtera agertzen direnak. Badakigu hori dela erronka handietako bat, baina zuek nola ikusten duzue proiektu ez harago, prozesuarekin lotutakoa, ez da? Benetan laguntzak uste dute Karinak eta besteren batek ere aipatu duela, ez da? Prozesua proiektuen gainetik zer pentsa dezakegu? Zeintzuk dira autonomiaren bideak? Hori bilatu beharko bai genituzke? Balio diguten tresne? O no nos sirven. Edo ez digute balio. Podéis contestar lo que queráis también, ¿eh? Nahi duzuena erantzun, nahi baduzu ere. I think reflecting back on the last 2 days we've had. Azken bi egun hauen inguruan hausnartuz, genero analisirako tresna noski funtsezkoa da. Adibidez, ebaluaketak egiten ditugu, eztabaidak taldeetan, ezagutu ahal izateko zer behar erreal dauden kontzeptuak garatzeko. Eta oso baliagarria izan daiteke, eta garrantzitsua da inpaktua ebaluatzea. Horrek nola funtzionatu du, 6. urrats horrek adibidez, ongi funtzionatu du, zer gertatu da? Asko gustatzen zait tresna, eta gustatuko litzaidake adibidez, etxeetan analisiak egiten genituenean, tresnak bilatzen aritu ginen lehenengo eta behin. Eta zerai izeneko tresna horrekin hasi ginen. Ezakit ezagutzen duzuen. Badaude hainbat aukera, ezta? Eta hainbat aldagai. Eta erabili behar duzu ikusteko zer nolako aldaketak gertatu diren. Baina, genero analisiari dagokionez ere, uste dut interesgarria izango litzatekeela ikustea ea zer aukera dauden biak uztartzeko. Hainbat kontzeptu daudelako tartean. Eta kontestuak ere gobernuz kanpoko erakundei dagokinez eta metataldei dagokinez badira esanguratsuak.
Eta maila ofizialean, maila legalean, noski, hor gobernuak erabaki dezake zer eskubide ematen dizkien eta zer eskubide ez emakumei. Libanoko gobernuan, adibidez, ez dago inolako aitortzarik errefuxiatuentzat. Eta errefuxiatuek batzuek 74 urte daramatzate errefuxiatu izaerarekin. Eta gobernuak ez badizu eskubiderik aitortzen, zuk ez duzu eskubiderik lanik egiteko, ezerren jabe izateko. Eta arazo horiek noski oztopatu egiten dituzte bestelako proiektuak ere. Eskubide horiek izango balituzte, aurrera pauso gehiago emango lituzketelako. Beraz, arazoa konpontzeko beste aukera bat dago. Adibidez, prestakuntza ematea, haien egoera hobetzeko, baina oso izaera mikroa dutenak dira. Adibidez, elikagaiak nola kontserbatu, Libanon egoera oso txarra delako, eta agian aukera bat izan daiteke ere saltzea, baina proiektuak oso txikiak izan behar dira. Zergatik eskubiderik ez dagoelako, eta eskubiderik ez baldin badago, ezin da ezer egin ez, eta hori gertatzen da, adibidez, Palestinarrekin eta Siriarrekin. Testuingurua beraz oso garrantzitsua da alduntze programak martxan jarri nahi baditugu. I think the right-based approach should be applied here for planning any. Nire ustez, edozein proiektu, edozein tresna erabiltzeko, eta hainbat sektoreko ikuspegi hori edukitzeko, agian baliagarria izan liteke ere. Prozesuak garrantzitsuak dira, baina eskatzen digute ere etengabe hausnartzea taldeen artean eta bilatzea zer nolako sinergiak egon daitezken ekintzak osatzeko, horien osagarritasuna bilatzeko eta prozesuetan ere bilatzeko moduak, proiektuen lineak finkatzeko. Hori ere konplexua izan daiteke, batzuetan aurre baldintza jakin batzuk behar dira, ikusteko ea nola egiten diren horrelako prozesuak, eta niri iruditzen zait, pertsonen beharrak direla hor dagoena, eta pertsonek adierazten dutela zer nolako laguntza bide egin daitekeen. Gizarteratze hori lortzeko, autonomia ekonomiko hori lortzeko, batez ere asko irauten duten krisialdietan, non beharra izango duten, egonkortzeko diru sarrerak sortzeko aukera, eta garrantzitsua da bilatzea ea zer aukera sortzen diren, eta ea nola lortu iraupen luzeko proiektuek elkarren osagarritasuna izatea. Laguntza bideetarako interesgarria iruditzen zait. Eta migrazio testuinguruetan ezagutu behar dugu sistemaren errealitatea, eta pertsona hori sistema baten parte dira, eta hor dinamika jakin batzuk errepikatzen dira. Costa Rican edo Latinoamerikan, edo zein herrialdetan, 3. munduko, esaten den bezala, herrialdeetan,
bilatu beharko dira alternatiba pertsonekin. Aukera izan dezaten beste zerbait egiteko. Haien itxaropenarekin, haien espektatibekin lotuta egongo dena. Atzo aipatzen zen genero diagnostiko azkarrarekin lotuta, pertsonek beraien itxaropena dituztela, gauzak espero dituztela, guk etxeko langileekin lan egin izan dugunean, batzuetan nahi izaten dute, beste lan batean lan egin ahal izatea, ezta? Eta askotan hori onartzen dute, badelako iritsi bezain pronto agertzen zaien aukera bat, baina ez dute beti horretan jardun nahi. Garrantzitsua ere, beraien ekintzailetza ideiekin aurrera egiteko aukerak izatea. Eta elkarri lagundu ahal izatea. Eta horrela beste bideak aurkitu ahal izatea elkarri lagundu. Also here, if I understand the question correctly, but usually we talking to women and we have meeting with them. Usually they... Emakumeekin ere hitz egiten dugu bileretan. Eta normalean esaten dute alduntze sozialarekin batera gertatu behar dela alduntze ekonomiko bat. Ez da bere kasa gertatzen. Eta gaur ikusi dugun bideo horietako batean, ez dugu goratzen zen herrialdetakoan zen, baina esaten zuten, Kolombian zen. Esaten zuten, prestakuntzak ematen dizkiguzue, baina ez daukagu ezer. Hau ez da ezer guretzat, ez da? Beraz, alduntze ekonomikoa oso garrantzitsua da. Oso garrantzitsua da alduntze sozialarekin batera joatea, eta garrantzitsua da baliabideak ematea emakumeei. Benetan alduntze sozial hori izan dezaten, eta eman behar diegu zerbait fisikoa. Askotan, parte hartzea mugatua dutelako ere. Askotan ezin dira prestakuntzetara ere joan, ez da? Senidek esaten diete, baina zertarako zoaz, hori denbora galtze hutsa da. Eta esaten badiegu nola indartu haien gaitasunak, eta zerbait ekonomikoa eskaintzen badiegu, lan dezaketen lur bat, diru sarrerak emango dien zerbait, horrek ahaldundu egingo ditu. Eta mendekotasuna izatari uzten diote. Tira, nik gogoa nuen, utziko du nire privilegio alde batera, nahi dudana galdetu dalako, esan dudalako, mesedez orain, zuek zerbait esan nahi baduzue, streamingetik ere pentsatzen dut iristen ari direla. Bai, hortik badago, eskaera bat. ¿Me oís? ¿No? Sí. Enlazar con esto que habías dicho. Entzuten didazue? Bai. Ustot Karinak esan duela, ez? Prozesua proiektuen gainetik, niri hori funtsezkoa iruditzen zait. Eta nire hausnarketa horren harira dator. Iruditzen zait gauza batzuk ongi antolatuta izan behar ditugu. Pertsona, prozesua, proiektuak eta gero paperak. Paperlanak, administrazio lanak, ez da? Askotan alderantziz hasten gara. Ez, eta bidean gauzak ahazten zaizkigu. Eta uste dut hori dela guztiontzako erronka bat, ez da? Argi eduki, nola antolatu behar dugun lana, eta galdetu zer egin, eta Karinak esan du, beraientzat garrantzitsua direla, prestakuntza saioak, eta baina zertarako berrikuntza egin ahal izateko, sormenez lan ahal egin izateko, eta gero
Gobernuz kanpoko erakundeek, euskal agentziek, dohaintzaileak, ez bagara gai gure burua zaintzeko, sortzeko, nora iritsiko gara ez da. Eta beste hausnarketa Adamek esan duenaren arira. Iruditzen zait, gaurko egunean paradoxa oso indartsu bat atera dela, eta dela azkarraren eta prozesuaren arteko paradoxa hori. Eta gaur arratsaldeko panelean prozesua daukagu, ez da, urtea daramatzaten pertsonak, toki komunitateetan zaudetena, prozesuak ezagutzen dutenak, eta azkar loratzen da prozesutik sartzen garenean, baina gero badaude artifiziosuak, ez da, eta iruditzen zait gehiago osnartu behar dugula azkarra, prozesurik gabe iruditzen zait ez duela balio. Eta tira hori azaldu nahi nuen pixka bat. Horario crítico, ¿no? Vamos entrando. Ordutegi kritikoa ez da. ¿Ha habido preguntas por streaming que queráis recoger? No sé si... Streamingen galderarik egon da? Pues me monto en el privilegio otra vez de seguir. Berriro egoko naiz, privilegiora, beste iruzkinen bat, galderaren bat egiteko aukera baliatuko dut. Deigarria iruditu zait beste esaldi bat. Uste gakoa izan dela, eta da bestea ez dut gogoratzen izena, eta izena esan edo Gloria, Kolombiakoa. Eta berak esan du, gure jardunbiderik onena da entzutea. Mezua sinplea da, gakoa, eta batzutan berrikuntza egin nahi dugu, berritzaileak izan nahi dugu, baina gure jardunbiderik onena da entzutea. Entzutea, ezakit nola izan daitekeen, berritzailea, baina uste dute beharra dina esanguratsua dela esaten duena, eta hori Luisaren hitzaldiarekin ere lotuta dago, ez? Urteak daramatzagu, entzutaren esaten emakumeok. Eta honi buruz nire buruari galdetzen nion. Entzutea, zer da, ez? Edo zer jasotzeko prest egotea, zuen lanean, zer galdera egiten dizkizut pertsonek, zer izan da interpelatzaileena, zer jarri zaituzte gehien zalantzan, zein izan da galdera eraldatzaileena, zuentzat zuen erakundeentzat. Zer galdera jaso dituzue pertsonengatik eta izan dira eraldatzaileenak. Ez dakit ongi azaldu dudan, bai, ongi doa itzulpenarekin ere. In a way. Imaginaos si lo llego a decir en inglés. Bai, nolabait azaldu duzu esan nahi zenuena. Que le repita de manera directa. No, I'll try and see if I understood correctly. Okay. Basically... Bai, uste dut ongi ulertu dela. Garrantzitsua eta funtsezkoa da, hartzailei entzutea, noski. Monitorizazioa eta ebaluazioa prozesu bat da, une oro egin behar dena, baina erronkak berriro dio testuinguruaren araberakoak dira. Eta emakume palestinar batek izango dituen erronkak ez dira izango, Kostarrikako emakume batenak. Libanon, testuingurua oso konplikatua da, emakumeak diskriminatu egiten direlako, emakume direlako eta errefuxiatuak direlako. Diskriminazio bikoitza dago. Haien eskubideak ez dira aitortzen eta erronka nagusia emakume hauekin egiten dugun lanean, beraientzat gauzarik garrantzitsuena da, oinarrizko
oinarrizko zerbitzu batzuk izatea, oinarrizko eskubide batzuk bermatuta izatea. Hezkuntza eta abar, beraz gure erronkak horrekin lotutakoak dira. Beste batzuk ere badaude, nola hobetu haien egoera, nola trebatu adibidez. Baina funtsean giza eskubide horiek dira, falta zaiena ez da. Libanoa aipatu dut, baina gauza bere esan genezake beste leku batzoi buruz ere. Erronkak besterakoak direlako. Adibidez, zer da entzutea? Entzutea da espazio bat irekitzea komunitatean solasak egiteko, adibidez, eta horiek hainbat alderekin egiten dira. Aukera bat da, neskak leku seguru batera eramatea, beraien arazoi buruz hitz egin dezaten izan daiteke ere gizonek horrelako espazioak behar izatea, espazio seguruak. Eta atzore esaten genuen, nola neurtu itxaropenak, nola neurtu espero dena. Garrantzitsua da norbaitekin hitz egiten dugunean, argi egotea, zeri buruz hitz egingo dugun, urari buruz, edo errepidei buruz, zuk entzuten duzu, beraien nahiak eta itxaropenak ezagutzen dituzu, eta gero galdetuko dizut eta zer egiten duzu informazio horrekin guztiarekin. Ez da erraza. Ez da erraza eta gizarte langile batek pertsona askorekin lan egiten du. Eta emakumeek nahi izan dezaketena, bideoan ikusi dugu, ez? Bakoitzak hainbat nahi edo desio zituen, beraz. Eta normalean zer egiten dugu? Egunez egun goaz lan hori egiten, eta kontuan izan behar dugu norekin ari garen. Eta sektore batean esku hartzen duzunean, jakin beharko duzu zer nahi duzun, eta onartu beharko duzu gauza batzuk ez daudela zure esku. Nahi batzuk ez daude zure esku. Eta adibidez, hitz egiten egon naiz, emakume talde batekin, eta batek adierazi dit, triste dagoela. Ez da, demagun. Eta nik galdetzen diot, eta zerbaiti buruz hitz egin nahi duzu? Eta agian adierazten dit, bere paperak iraungi egin direla, eta horregatik ezin dela atera merkatura, azokara, ezin dituela seme-alabak eskolara eraman, eta horrelako egoera batean, agian, diozu, komendatu, nora joan daiteken, agian erakunderen batera joaten lagundi ezaiokezu. Garrantzitsua da entzutea. Entzutea, azkenan gauza asko gertatzen zaizkielako. Eta beraz, entzunez gero, gauzak egin ditzakezu. Eta hori esango nuke, entzuteaz jardunbide egoki gisa azken batean, gizarte langileak garelako. Eta hor dute zeregina bertako gobernuz kanpoko erakundek erantzuna tokikoa delako. Eta Palestinan oso harro gaude ditugun voluntarioekin. Komunitateetan, etengabeko harremanetan daudelako zaurgarritasunekin, taldeekin, eta beti saiatzen gara entzuten, beharrak entzuten, eta baita ere saiatzen gara ikuspegi parte hartzaile bat bultzatzen. Diseinutik bertatik parte hartzen has daitezen. Eta hasieratik bultzatzen dugu entzutea komunitate osoari. Nik uste, ziurrenik alderatako asko konfrontatzaileak direla edo, konfrontatzaileak gian ez, baina aurrez aurre jartzen zaituzela egiten denarekin, ez? Eta, ezin ditut dena gogoratu, baina aipatu nahi dut gauza bat. Niri funtseskoa iruditzen zaidana,
eta beti nahastu egiten hauena, ez? Eta da, iraunkortasuna, jasangarritasuna, zer nolako iraunkortasun izan dezaken pertsona bati laguntzak, batez ere joera delako berehalako eskuartzak egitea, eta sute bat itzaltzea, esaten den bezala, su bat itzaltzea, eta horrengora igarotzea, ezta? Eta uste dut, hori automaten dela, eta jendeak Kostarrikan behintzat eskatzen du zerbait ematea, ez? Gainera, beti esaten dute, ez dugu nahi ezer ematea. Nahi duguna da laguntzea, enplegua izaten, diru sarrerak sortzeko ideiak ematea nahi dugu, ez? Adibidez, horrelako prozesuetan laguntzea. Prozesu horiek oso luzeak dira, konplexuak dira, ez dira egun batetik bestera, konpontzen, eta Kostarrika gainera gozariek oso burokratizatuta daude, ezta? Eta zama tributarioak handiak dira. Bidera ezinak dira, pertsona askorentzat horrelakoak. Eta jendeak gainera badu bere ekarpena egiteko gogoa, hori funtsezkoa iruditzen zait. Eta bada etengabe aipatzen den gauzetako bat. Ez dugu nahi laguntzarik aurrera ateratzeko, ez dugu nahi ezer ematea. Eta hori lotuta dago hemen aipatu den beste gauza batekin. Eta da nola eraiki duintasuna. Duintasuna eraikitzea bada ere hain zuzen ere hori aurrera atera alizatea, bizizaren komunitatean, sentitzea, parte ez zarela, eta eztabaida horretan, askotan esaten dena, ez? Arraina eman beharrean, arrantza egiten irakastea, ez? Horrela uler badaiteke, behintzat, horixe izango litzateke. Behar adinako kaudimenez egiten gainera. Interesgarriena da jendeak ulertu ahal izatea, eta badakigu batzuetan zaila dela erantzun bat ematea, eta ondoko kontuak direla. Eskerrik asko, eta ongi goaz denboraz? Bai? Vale, hay dos preguntas en el streaming. Hay un comentario... Bi galdera daude streamingenean, nik uste dut, Jean-Jacques ere lehen parte hartu du, Kongoko Republika Demokratikotik, eta insistitu du pila bat, generoen analisi bizkorra testuingura jarri daitekela bat, testuinguru asko daudelako, eta gainera egokitzapen bat eskatzen duela. Como unos mínimos. Eta gero gaina, minimo batzu behar zirela generoaren azterketa bizkorrean gutxienez eskurakitzeko uste dut webean dagoela 3 hizkuntzatan, eta gainera linka bidaliko diogu ere bazpare. Eta Paskasi Kaindo, Kongoko Republika Demokratikotik, ideia bat errepikatu du. Zailtasunak izan du internetarekin, eta esan du gauza batzuk galdu egin dituela, eta behar bada lagun dezakeela, galdera egiten, jardunaldi hauek izteko. Galdetzen du, ea zein den, ze emaitza espero dezagun, ditekeen genero azterketa bizkor batetik. Yo no he sido, ¿eh? Nire naiz izan, nik ezek aldetu,
¿Queréis contestar a alguien? ¿Se ha escuchado la pregunta? Sí, ¿Sí? The results? ¿Qué resultado? Ze emaitza espero diteke genero azterketa azkar batetik. Tresna, ezarriz gero zuen erakundetan, ze emaitza esperoko zenituzkete? Muy aventurado. Bueno, ausartuko nintzateke esatea, ezingo nuke esan ze emaitza espezifiko eman daitezke, zenik ez dut tresna zehatz mehatz ezagutzen, ez dut inoiz aplikatu. Bueno, bila ditzagun materialak lehen da bizi, informazioa ere berko genuke hasiera batean jakiteko nola aplikatu. Ze ez da bakarrik agiri bat betetzea eta listo, hau da inorako gidarik gabeze hori edozinek egin dezake. Baina gaitasun bat behar da, dena iragazteko gainera. Beraz, nik ulertu dudanez, genero azterketa bizkorrak balio du, informazio osagabea izateko, gertatu diteke oso zehatza ez izatea, baina argi batzuk ematea, aukera batzuk eskaintzea, detektatzeko non dauden hutsuneak, eta non dagoen behar handiagoa arreta jartzeko. Hau da, arreta gehiago jartzeko erantzun espezifikoan, ze erabil daiteke emakumentzat, mutikoentzat, neskatilentzat, eta gainera... Sobre esos contextos específicos, que no es toda en la que se... Jakin behar da, ze testu inguru espezifiko dauden, ere. Prozesu bat non ondo filtra daiteke eta kontatu daitezke elementu batzuk, behar da, erabaki pertinenteagoak hartzen laguntzeko gertatzen denaren inguruan edo interbentzio baten inguruan. Guretzat, nik bi zelantza ditut ebaluazio bizkor honen inguruan, azkar honen inguruan. 24-28 ordutan egiten baldin bada, ez dakit hori erabilializateko tokiko erakundeak, galdetu izan dut, hau da, gaur gozean galdetu dut. Tokiko organizazioentzat erabilgarria da eta baita ere nazioartekoentzat. Eta erabilgarria da epe luzean, ala bakarrik krisi humanitariotan erabil daiteke organizazioek erabiltzeko eta beren laguntza nolabait bideratzeko. Hori ditudan bi zelantzak. Nik ere gauza bera uste dut eta gainera, Tamadorrek esan duenaren aritik, RGA usten digu analisi harago bat egiten, bizkorretik harago. Tresna aztertzen baldin badugu, ikusiko dugu, egoera horretan sar gaitezkela egoera aztertzera, eta horrela komunitatea azter dezakegula, edo talde jakin bat, guk hor epe luzerako esku hartu nahi badugu. Eta horrela ikus ditzakegu gai guztiak, behar bada ez da ebaluazio bizkor bat, gatazka egoera batean bezala. Baina, nik neko positibo ikusten dut, ze ikus daiteke tresna gisa. Eta behar bada azkar hitza ez nuk erabiliko, baina azterketa, nik uste dut tresna egokia dela, gauzak testu inguruan jartzeko. Googlean egiten dugun egoeran. Batez ere, agertokia denean pertsonek osatutakoa, eta gatazka egoera bat baldin bada, transitoan daudenak. Eta oraindik ere, herrialde baten daudenak, eta beste herrialde batera joango direnak, non biziko diren errefuxiatu gisa. Tresna oso garrantzitsua izango litzateke gure proiektuaren esate baterako. Hau da, azterketa izatea eta jakitea ze gertatzen zaien
ibilbide horretan jatorrizko herrialdetik beste herrialde batera da zenean, eta beste herrialde batera iristen direnean errefuxiatu gisa. Zein da mugitzen dena, emakumeak aurrak ze adinetan mugitzen dira. Beraz, testuinguru izatea eta informazio izatea generalari buruz, hau dena oso garrantzitsua izango litzateke. Baina nik uste dut, proiektua diseinatzerakoan, tresna oso egokia dela eta gustatuko litzaidake ikustea nola funtzionatzen duen hartan murgilduz gero. Eta funtsezkoa da prestakuntza izatea ere bai, haren erabileraren inguruan eta ze balizko aplikazio izan ditzakeen. Uste dut hori ere garrantzitsua dela. Hau da, ikusi nola aplikatu daiteken. Eskerrik asko. Bai, nahi nuke komentatu ere bai, normalean herrialde batzuetan, normalean barne gatazka dituztenean hondamendi naturalak, lan egiten duten GKE-ek prestatuta egon beharko lukete. Eta prestakuntza plan hauek izan beharko lituzkete, aldez aurretik larrialdiei nola aurre egin jakiteko. Plan hauetan genero auzia sartu behar da. Eta tresna hau beharrezkoa izango da hondamendi bat gertatzen denean, bigarren mailako informazioa eta lehen mailako informazioa kasu honetan lan egiten duten GKE-ek badute informazioa. Hau da, ez da nazioarteko GKE bat bezala ezertxorez dakiena ez guk, jadanik ezagutzen dugu gure jendea. Eta ekintza planean, prestakuntza lanetan, hainbat agertoki behar ditugu. Badakigu, ez dakigu ze gertatuko den, baina agertoki balizko horiek aurre ikusitzakegu. Eta ikus behar dugu ze laguntza behar diren, zure agertoki horretan erantzun bat emateko, eta baita ere genero gaiak sartu izateko. Eta tresna honi esker laguntza dugu. Eta badaude hondamendien aurreko urratsak irauten duen bitartean eta etorkizunean. Beti ikusi beharko duzu ze tresna behar duzun, eta nire lankidek esan dute. Testuingurua oso garrantzitsua da. Beraz, uste dut tresnak erantzun egin behar diela testuinguru horiei guztiei. Beraz, ikusiko dugu nola egin. Eskerrik asko, berriz ere esango dut, testuinguruak garrantzitsuak direla. Gainera gaur egun dugun testuingurua nazioarte mailan, esango nuke antigenero diskurtsoak, feministen kontrako diskurtsoak handitzen ari dira. Eta funtsak murrizten ari da genero berdintasunerako eta alduntzerako 2000ko hamarkadatik aurrera egin ziren funts guztiak eta gero ere gertatzen ari diren ere errestrikzio migratzaile guztiak, eta baita ere ze ekintza egiten ditugun okupazio kasuan. Hemen hitz egin dugu Palestinari buruz eta Saharako herrialdeare aipatu behar du, ze egoeratan bizi den lehen, aipatu dut 75 urte Palestinan, 40 urte baino gehiago Saharauien herrialdean, eta Marokoko okupatutako lurralde batean. 8 esperientzia, hainbat erakunde izan ditugu hemen, mota askotako testuinguruak, uste dut ekarpen izugarria egin diozuela mahai honi, eskerrik asko, ez dut besterik erantziko, ze dena esan duzu jadanik, nik uste dut, esan beharreko guztia. Arretagatik, arratzalde honetako saio honetan, eta orain uste dut, pasoa emango diogula, horrengoko saio batik. Un aplauso, por favor, para esta mesa. Txalo berbat, mahai honentzat.
SER, la verdad que estoy contenta con todas las revistas, ella, la Vasca, Radio Euskal, Radio Popular y la SER a nivel nacional. Igual sí, pero también lo de online, no sé, pero es verdad que igual había más online. No, es que ya. No, y bueno, y a la mañana ha habido bastantes preguntas. Ya. Ah, vale. Ya. Bueno, kaixo denoi, jardunaldiei hasiera emango diegu orain. Vamos a hacer el acto final ya para cierre de las jornadas. Elena Garrido, como comentamos ayer y la habéis visto, ha estado haciendo... Elena Garridok egin ditu ikusentzunezko aktak, jardunaldiko panel guzti hauek egin ditu, graphic recording teknika erabiliz, ideia nagusiak jarri ditu, sortu ala, eta orain... Resumen de lo que es el... Orain laburpen txiki bat egingo du, jardunaldien laburpen txiki bat, eta gero amaitzeko sorpresa txiki bat dugu, sormen ekintza kolektibo bat, beraz gelditu nahi baduzue amaiera arte, alba duzue. Vale. All right, so who holds the microphone now? Nork eusten dio mikrofonari orain. Saiatu naiz? Saiatu naiz, itzuli ezadatela. Grafikoki jaso dut ze gertatu den atzo eta gaur artean. Hau da, harrapatu ahal izan dudan guztia. Saiatu naiz pixka bat, sintesi bat egiten, mamila jasotzen. Hau da, ze bizi dugun hemen. Eta errepaso txiki bat egingo dut. Atzo, arratsalean jardunaldiak hasi ziren, Itziar, Bilbotik, eta Pol agentziatik, lankidetza agentziatik. Eta Isadorak kontatu zigun, bere storytellingekin, nola sortu zen, zeintzuk ziren hiru sekretuak, eta nola lortu duten Nespresok ere tresna hau erabiltzea hain interesgarria. Gaur goizean Ximenak azaldu digu, zer den genero azterketa azkarra errepaso txiki bat egin du bere bizitza lerrotik, ze ezaugarri funtsezko dituen tresnak, eta ziklo hori ez, nola batzuetan, 5 postu urratsak adirazi dizkigu,
Eta gero 6. urrats bat ere sartzekotan daudela. Bueno, tresna bizia dela erabiliala, ematen du garatu egiten dela. Eta horrek egia esan adierazten digu bere gako nagusietako bat, ez dela perfektua, progresiua baizik, eta oso garrantzitsua, oso interesgarria iruditu zait. Zertarako balio du tresna honek azken batean? Datuak erabiltzeko, erantzun hobeak emateko arazoei, batez ere elkarteentzat da, tokiko organizazioentzat, eta eraginteko asmoa du. Gero, kafearen ondoren, Luisa Mariak, itxoin, Mireiak proposatu digu, begirada zabala izan dezagula eta 5 pertsona ezagutzeko. Ezin badugu egin dezagun, gorazten dizuet. Gero Luisa Mariak, Kolonbiaz hitz egin digu, Kolonbiako esperientziaz. Nola oraindik ere 6 gatazkak dauden eta Venezuelatik migratzaileak etortzen direla biden nabar. Eta batzuek gelditu egiten direla hitz egin dugu ze garrantzitsua den ahalduntze ekonomikoa. Nola egin kontu handiz. Zergatik den garrantzitsua genero ikuspegia? Nola egiten den ikuspegiaren integrazioa erdian egonik bestela oso zaila da funtzionatzea. Gero, larrialdietako liderrak diren emakume buruz hitz egin digu eta mugazak gaindiko agenda. Hau da, emakumeak erabakiak hartu baritu zela, lidergo rolak hartuta nola ari den gertatzen aldaketa txiki hori. Eta gero gainea, beste esaldi bat apuntatu dut. Emakumeetako batek esan duena, orain nire auzoko liderra naiz, nire etxeko liderra naiz, oso pozik nago. Iruditu zait, esaldi pertsona txiki horietan funts eta mami handia dagoela. Informazio makroetan baino. Markatu gero Luisak, Dietrich hitz egin digu, metodologia berri horretaz. Bideoen bitartez, Who holds the microphone bideoarekin identifikatu daitezkeela aukerak eta benetan ulertu zer den beharrezkoa. Eta esplikatu digu nola genero eraldaketan botere aldaketa harremanetan garrantzitsua dela. Eta hitz egin dugu prozesuei buruz. Pertsona guztiek hitz egin dute prozesuei buruz. Epe laburrean eta luzean. Eta azkenean ere tarte honetan eragile guztien inpaktua ez da neutroa. Eta hori garrantzitsua da kontuan izatea. Eta ez du bakarrik sola zer egiten den, baizik eta nola egiten den. Eta azkenik orain arratsaldean esperientzia maila izan dugu, hainbat esperientzia ezagutu ditugu, hori bai. Eta berriz ere prozesuak izan ditugu izpide, emakumeak jarri behar direla, babestu egin behar direla emakumeak eta haurrak genero indarkeriatik, garrantzitsua dela genero ikuspegia, baita ere emakume eta aurrabekin egiten dituzten lantaldeak prestatzean, nolako bidek egoerako txartu egin dituen, nola emakume batzordeak sortu diren, baita ere emakumeen erlojua, esan du haietako batek bideoan, nola ariketa hori egin ohi izan duten, ikusteko ze jarduera egiten dituzen egunean, eta zentzuk diren ordainpekoak eta zeinez. Haiei ere balioa emateko. Konturatzeko zer den egiten dutena eta balioa emateko. Eta zer gehiago, publikoko pertsona batek laupeak aipatu ditu, prozesuak, paperrak, publikoa eta bar. Interesgarria izango litzateke hori hortan sakontzea. Eta hemen,
izan dugu parte hartzeko panela, hor jaso da, eta hemen badira hitz gako batzuk, eta konektu egiten gaituzte generoarekin ekintza humanitarioan, eta ikusten dugu, egon ditekela aukera, jasangarritasuna, gizarte justu, empatiko eta berdintzalea, aukera lehio bat, konpromisoa. Nik uste dut hitz danak funtsezkoak direla, oso ederrak direla, eta oso ondo jasotzen dutela jardunaldi hauen mamia. Eta orain hemen, huts bat dugu, tarte bat dugu xokolerentzat, eta mikroa pasako dizuet. Kaixo, arratsalde. Bueno, mientras mis compañeras... Nire kidek, pertsona lagun gutxi gelitu gara hemen, eta, eskertzen dugu ere orain sortuko dugun berotasun. Uste dut jardunaldiak oso sakonak eta intentsoak izan direla, beraz bukatuko dugu perkusioarekin, intentso eta sakonarekin, gure tresnak dira, musika tresnak, Mendebaleko Afrikatik datoz, hainbat herrialdetatik. Eta gu zuriak garenez gero, errespetutik, mirezen baititugu, eta nahi dugu jale 8 pixkat, hemen mila pixka bat sortu, saltsa pixka bat. Seguru denok duzuela tresnaren bat hortik, ez baduzue, esan mesedez, denok eki behar duzue tresnaren bat, eta hemen aurrean jenbeak jarriko ditugu, hauek dira. Eta nahi bali baduzue, eskuekin, hemen 6 jenbe ongo dira, eta hor beste 6. Hor zuen barruko haustu nahi baduzue, etorri aurrera eta... Pulsión menor no es menos potente, Voy a poner esto por aquí. Estilo libre. Bai, libre ingo dugu. Bueno, bitartean... Venga, lotxari gabe. Lotxi gabe torri jenberen bat hartzea, eta asko gustatuko zaizue. Eta ikusiko duzue, hor barrua ustuko duzue. Venga, jenbez, a tope. Y mientras, bueno... Eta bitartean aurkeztu egingo du taldean, ni Elena naiz, Bea Sheila, Natalia ere gurekin etorri da. Jenbeak gelditzen dira oraindik, nahi baduzue. Zu, Natalia, venga, gogoa zaudela eta. Bele, venga, derke, joko dugu edo jenbea, bai, edo arrautzatxoak, edo klabeak. Lehen da bizi proba bat ingo dugu, soinu proba bat, arrautzekin, zeinek dauka arrautza? Oso ondo. Zeinek ditu klabeak? Eta orain jenbea jotzen da eskuekin. Bueno, hor hankaken ere, zangoarekin ere, oinarekin ere jo dezakegu. Jenbea, ederkin. Eta baita ere dundunak, Sheilak jotzen ditunak. Bueno, hemen ordu laurden bat 20 minutu egongo dira, baina jendea, berotzen baldin bada, gehiago egongo dugu. Bueno, espero gozatuko duzuela, ikasiko ditugu jarraibide sinple batzukin, kontzertu orokor batekin dugu denon artean. Beraz, egin ditugu soinu probak, orain probatuko ditugu arrotzak, klebeak eta jenbeak denak batera. Berriro? Hemen topea gaude, oso ondo. Lehen da bizi ikasiko dugu perkusio hauek kode oso errazak dituela, badibidez ritmoa mantendu behar da, perkusio taldeak garen guztiak, eta beraz nik laur arte zenbatuko dut, eta 5. egiten dugu edo arrautza, edo klabea, edo jenberi kolpe bat emango dugu. 1, 2 eta 3, 4 eta... konzentrazio handia. Jendeak ja badaki zer den. Beste bat. 1, 2, 3, 4. Hainbat hizkuntzatan egingo dugu. Hizkuntza askotan egingo dugu. Ez dakit inglesa asko, baina, Eta zenbat eta bizkorrago pulso horiek, orduan eta bizkorrago da erantzuna. 1, 2, 3, 4, 5. Ya tenemos, ya... Ja hartu diogu trukoa.
hizkuntza guztietan. Eta orain, perkusioaren hizkuntza oso polita dena ere bai, eta horra transmititu egin dezakegu musikaren bitartez. Bueno, lau pulsu hauek, bueno, ja pixkat tradizionalera joaz, deia lau pulsu hauetan banatzen da, eta gero jenbeak egingo du. Eta horrelako zerbait da. Hori da. Pete patapa. Entonces este es el... Beraz, hau, ematen dugun golpe hau da gainerako guztien hasiera eta dei hori erritmoren barruan dagoenean gauza bera izango da amaitzeko. Beraz, eta gero iste aldi txiki hori. Beraz, orain, hitz egiten badut entzuten diozu, bueno, esan du garrantzitsuena. Orain mikroa hemen jarriko dut, lurran utziko dut.
que quien no se aguante los pies, la zona de por aquí, libremente también, si alguien necesita desfogar bailando, que es bienvenida a la danza. Nos sacamos el basquismo de dentro y a bailar. Vale, vamos ahora a hacer lo mismo, ¿vale? Pero vamos a hacer como por capitas, ¿vale? Estas percusiones más pequeñitas son igual de importantes. Tranquila, sí. Gracias. Entonces, vamos a entrar por capitas. La primera capita, la primera llamada de yembe, entran los huevitos, así la luz sabe también, pero entran los huevitos. Protagonismo a los huevitos. La siguiente capa se suma con las claves. Tic, tic, tic. Y la tercera llamada ya entran los yembes también y ya todo ya todo. Vamos a probar las capitas del sonido. Hola. Vamos con los huevitos. Atención. Muy bien tocados los huevos, ¿eh? Muy bien tocados. Hay que decirlo. Preparadas las claves para la siguiente llamada. Preparados los yembes. Postura de percusionista. Grande, grande. Oye, yo os voy a contratar y nos vamos con Socolé por allá a recorrer el mundo, claro que sí. Bueno, vamos ahora, vamos a hacer tipo esas capitas, entonces está el huevito que entra así y las claves, vamos a hacer un poquito más de apretar el... En vez de entrar check, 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 puede ser check, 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 que sería bat, bi, iru, lao. ¿Estáis cómodas ahí? Bien. Y el yembe puede hacer esta cosa. Entramos con la mano izquierda, por organizarla de una forma, y esta figura que es muy sencilla. Por ejemplo, ¿eh? Si no estilo libre también es bien. Todo viene bien, pero si hay alguien que le quiere dar un poco más de rollete, las claves ta, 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 ta. ¿Bien? Huevito. Vamos por capitas, igualmente. Entramos primero los huevitos, luego la clave y luego yembe. ¿Vale? Yo hago aquí lo del yembe también, para recordarlo luego. ¿Preparados los huevitos? Sería ta, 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 ta. ¿Preparada la clave? Yembe sería...
tanto, entonces así pues unificamos este instrumento que llevamos en el cuerpo, ¿vale? Entonces hay una tonadilla muy sencilla. Por ahí se me pone de la risa. Y me alegro porque ya es una ayuda, yo soy muy tímida, es para ya cantar sola. Pero bueno, es una cosa muy sencilla, una tonadilla muy sencilla que hace así, hace. Es la típica que hago yo y repetimos lo mismo el público. Pongo un poco de base para no estar sola. Y dice... Y contestamos. Entonces, esta puede ser chula con las percusiones menores, ¿vale? Y cuando terminamos la voz, entran los yembes, ¿vale? Entonces a esto vamos a añadirle los yembes cuando hagamos el yala, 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 ¿sí? Que también puede ser con la clave, pero como en principio las claves y los huevitos acompañan a la voz y los yembes. Ya me vais a entender cuando... Esta es la última, cuando cortamos, ya voy a hacer ya nada yembe para entrar ya con el... ¿Probamos? Preparados los huevitos, las claves, ahora entramos de una. Hago yo la primera yala y luego si alguien me quiere ayudar con la voz principal, digamos, me alegraría. Pero yo antes me ayudaría, pero me alegraría. Entonces, las huevitas. Las huevitas. Vamos con las huevitas y las clavetitas. ¿Va? Gracias por quedaros este ratito y espero que haya levantado un poco la energía para decir, ¡wow, qué guay, está lloviendo! ¡No pasa nada! Hasta otra. El tema de instrumentos lo recogemos a la salida, ¿vale? Si alguna se ha enamorado, alguno podemos regalar, ¿vale? Pero afuera a la salida los vamos recogiendo. Hay una bolsita ahí, ¿vale? Los grandes no hace falta ni que los mováis, tranquilamente. Gracias, mi Esker.